Bueno, hasiko gara. Bai, orain bagaude. Bale, falta da Benito jauna, ezin izan dula etorri. Bale. Eta orduan kentzen ditugu, pleno honetan ez dira sartzen, Podemosek aurkeztutako azkeneko 2 mozioak. Bueno, hasiko gara orduan, 130. Puntuarekin hasiko gara, aurrekoiko ezoiko bilkuretako aktak onartzeko proposamena 2025 urtarrilaren 30koa eta azaroaren 10koa. Norbait zerbait? Ez? 131. Puntura pasatuko ginateke, 4 lotearen kontratua aldatzeko proposamena hiriko eta udaleko etxeko hondakin arriskutsuak biltzeko guneen kudeaketa berdintasuna sustatuz eta laneratzeko enpresentzat erreserbatua. Kontratuak honako zerbitzu hauek hartzen ditu barne: hiri garbiketako, gaikako bilketako eta hiri edo udal hondakinen garraioko zerbitzu orokorrak berdintasuna sustatuz, udalaren ingurumen instalazioak ustiatzea berdintasuna sustatuz, tamaina handiko gauzak eta tresnak biltzea berrerabiltzeko prestatzeko premiaren pean berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat erreserbatua. Hiriko edo udaleko etxeko hondakin arriskutsuak biltzeko guneen kudeaketa berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat erreserbatua. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, espedientearen hasieren baimentzea eta honako kontratu hau aldatzea onestea. Laugarren lotea, hiriko edo udaleko etxeko hondakin arriskutsuak biltzeko guneen kudeaketa berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat erreserbatuta. Kontratu honako zerbitzu hauek hartzen ditu barne: hiri garbiketako, gaikako bilketako eta hiri edo udal hondakinen garraioko zerbitzu orokorrak berdintasuna sustatuta, udalaren ingurumen instalazioak ustiatzea berdintasuna sustatuta, tamaina handiko gauzak eta trenak biltzea berrerabiltzeko prestatzeko premisaren pean berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat erreserbatuta hiriko edo udaleko etxeko hondakin arriskutsuak biltzeko guneen kudeaketa berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat erreserbatuta. Kontratu hori Getxoko udalbatzak 2024ko martxoaren 27ko bilkuran Emau Servicios Medioambientales S.L. enpresari adjudikatu zion urtean 55.000 eurotan, bezaren 10% barne. Kontratu aldatzea, kontraturen urteko prezio 11.000 eurotan handitzea dakar, 10.000 euro, gehi 1.000 euro bezaren 10%ari dagozkionak. Aurrekoaren ondorioz, kontratuaren urteko prezioa 76.000 euroko izango da beza barne. Kontratu amaitzeko geratzen diren 4 urteetako bakoitzerako. Aldaketa honetzikoan eta dagokion aldatutako kontratua sinatutakoan sartuko da aldaketa indarrean. Aurretik adjudikazio dunak 2.000 euroko berme osagarriak jarri ondoren. Bigarrena, beharreko den gastua behimentzea esandako kontratu hori aldaketari aurre egiteko. Zehazki, hau da behar den gastua, urtean 11.000 euro, bezaren 10% barne, kontratuak iraungo duen 4 urteetarako. Hirugarrena, adjudikazio dunak udaldi iruzantzaren berme osagarri jarri beharko du 2.000 eurokoa erabakio jakinarazten denetik 15 epeneko egunean. Eta laugarrena, proposatutako aldaketa administrazio dokumentu batean formalizatuko da 15 egun balioduneko epean adjudikazio dunari ebazpen hau jakinarazten saionetik aurrera zenbatuta. Campillo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Bueno. Pegamos ahí. Bueno, traemos al pleno la modificación. Osoko bilkurara ekarri dugu kontratu honen aldaketa, etxeko hondakin arriskutsuen bilketa puntoi buruzkoa, gainera zerbitzu hau gizarteratzeko enprese gauzatzen dute gaur egun, hala ekonomia zirkularra sustatzen dute. Proiektu arrakastatsua izan denez,
batzordetan adierazi denez, elementu toxiko eta arriskutsu gehiago batzen ditugu eta hainbat eskaera jaso ditugu puntu gehiago jartzeko. Beraz, aldaketa honek zer dakar? 2 garbi hartu jartzea, 10-etik 12 pasatuz, eta beraz urteko kostua areagotzea 11.000 eurora, beza barne hartuta. Hau da, hasierako prezioa, baino 100 gehiago. 76.000 eurotan geratuko litzateke bez barne, geratzen diren 4 urteetarako. Garrantzitsua da, puntu hau honestea zergatik araudia betetzeko, zerbitzua betetzeko, ingurumena babesteko, eta gizarteratzea sustatzeko. Beraz, aldaketa hau ez da kontratuzko aldaketa soia, eta horregatik eskatzen dugu aldeko bota. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Bildosola jauna? Bai, egunon. Bueno, gu positiboa garbi gertu puntu gehiago txertatzea zalantzari gabe, errazten dielako herritarri bizikaplen arduratsua eta laguntzen dio ere bai gure iraunkortasun helburura. Beraz, beharrezko urratsa bezala ikusten dugu. Hala ere, ezin dugu ahaztu pleno honetan, hainbat alditan gogorazi egin dugun moduan, getxon dugun zeregina. Kontenedo marroian sustapena jatorrian biltzeko. Adierazateko asmo on batzuekin uste dugu ez dala nahikoa. Ez da lan egitenaren sustapenean, ez da ere biera kontrol efektiboan. Eta egiten ditugu aldera da, zenbat sentsibilizazio kanpaina ikusi ditugu, zenbat pizgarri benetakoak familiek zaborra ondo beriz ditzaten, hau da, gobernu taldearen daukan jarrera birziklajearekiko, eta horren adibide hutsa dugu. Diskurtso asko, baina ekintza konkretu gutxi. Ekonomia zirkularren aldea apustu egitea erraza da esatea, baina betetzea asko zailagoa da. Eta ez da nahikoa bilketa puntua ezabaltzea, ez badira hiritarren ahaleginak nolabait saritzen. Adibidez, abortasa bonifikatu egin behar dira, eraginkortasun birziklatzen dutenentzat, eta batez ere, aipatu bezala, organikoan. Ordua da, uste dugu ordua dela, hitzetatik ekintzetara pasatzea, eta getxon benetako birziklatzaren aldeko benetako apustua egiteko. Beste norbaitek? Ez, beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, hau batez onartua geratzen da. Honez beste onda, 32. puntura pasatuko ginateke, La Terraza izeneko udalerarekin ustiatzeko zerbitzua emateko kontratua lagatzeko baimen proposamena. Batzordaren proposamena da, lehenengoa La Terraza izeneko udalerarekin ustiatzeko zerbitzua emateko kontratuaren lagapena berariaz baimentzea. Kontratu hori Getxoko udala 2018ko irailaren 26an egindako osoko bilkuran, 27 zenbakiko erabakiaren bidez, erleitu zitzaion Sarene 21 SL Ostebus Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas. Enpresari, Comida Uribe Costa, 2025 Merkataritza Sozietatearen helbidea Ledesma kaleak 4 Bilbon. Bigarrena, lagapena escritura publikoan formalizatu beharko da Sarene 21 SL Ostebus Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas lagatzailearen eta Comida Uribe Costa 2025 SL lagapen hartzailearen artean. Hirugarrena, Comida Uribe Costa 2025 SL Empresas Sarene 21 SL Ostebus Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas enpresari dagozkion eskubide eta bete behar guztietan zurrogatuko da. Laugarrena, Comida Uribe Costa 2025 SL enpresas behartuta dago La Terraza izeneko udalerarekin ustiatzeko zerbitzua emateko emakidaren kontratuaren baldintza teknikoekin agileak eta administrazio klausula partikular enplegua betetzera, bai eta bere garaian Sarene 21 Ostebus Servicios Hosteleros Unión Temporal de Empresa izeneko aurkeztutako eskaintza betetzera ere. Bosgarrena, ez da lagatzaileak emandako bermea itzuliko edo balio ebetuko harik eta lagapen hartzailearena formalki eratuta egon arte. Zigarrena, ebazpen hau, jakinaraziko zaie, Sarene 21 Ostebus Servicios Hosteleros Unión Temporal de Empresas eta enpresa lagatzaileari zein Comida Uribe Costa enpresa lagapen hartzaileari ondorio egokio izan ditzan. Era berean ebazpen hau kontu hartzailetza zailari eta diruzaintza zailari helaraztea jakinaren gainean egon daitezen. Hemen
hemen dago zuzenketa bat dago gaur. Bai, hori esan behar nuen, zuzenketa dago. Beraz, gero zuzenketa bozkatuko dugu lehendabizi eta gero proposamena. Bale? González jauna. Bueno, egunon. Bueno, la enmienda que presentamos... Proposatzen dugun emendakin honen helburua oso simplea da. Terrazaren kontratua udalaren babespera sartzea, baina ez dugu eskatzen zergatik. Diruzaintzako eta kontu hartzailetzako txostenek esan dute proposamen originalean ez dela ondo lotuta geratu nondik norakoa. Zorrak daude tartean eta beraz aurrekariak ditugu eta orain ikusi beharko dugu tituludun berriari nola eta noiz pasatuko zaion. Eta txosten juridiko handi esaten da garrantzitsua dela eta segurtasun juridikoa eta gardentasuna bermatzeko emendakin hau behar dugula. Beraz, emendakin honetan 5 puntu gehitzen dira. Lehenik eta behin duda identifikatzea, zorra identifikatzea hobeto esan da. Lagapen hartzaileak eskritura publiko bidez adiraztea obligazio guztiak. Lagapena eskritura sinatzen denetik indarrean sartuko dela, gehien bat eta 10 eguneko epean. Eta baita ere, lagapen hartzaile berriak OHZ eta gainerako tasak ordainduko dituela eta ezingo dela zorra ezeztatu lagapen hartzailea eratu arte. Hori guztia txosten juridiko batean jaso da, aldeko onespen eman zaio eta gainera segurtasun juridiko ematen di alderdi guztiei. Labur bilduz, ez dugu akordioa funtsean aldatuko, hobetu baino, eta zehatzago seguruagoa egingo dugu txosten juridikoetan eskatzen den bezalase. Beraz, gaur dakargun proposamen hau, emendakinaren kasura pasatzen bagara, kontutan izan ditugu gomendio tekniko eta juridikoak, eta helburua da udalaren interesak gehiago babestea lagapen prozesu honetan. Gainera, txosten tekniko eta juridiko guztiak aldekoak dira, eta eska daitekeen dokumentazio guztia jaso da bi alderdien partetik. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Díaz Andrea. Egunon, alcaldesa, concejales. Egunon, alkate Andrea eta zinegotziok, lehenik eta behin, eskerrik asko, zerbitzu teknikoek egindako lanagatik eta gure taldeak erabat babesten ditu espedienteko txostenak. Argi utzi nahi dugu baita ere ardura dugula kontratazio organoaren parte gisa osoko bilkura garen heinean. Eta baita implikazio juridiko eta ekonomikoak lagapen hau ez da ohikoa. 600.000 euroko zorra daukagu udalean. Zer diote txostenek, zer ez diote gure ustez? Txostenetan argi esaten da, emendakinaren alde egin behar dugula eta esaten da lagapen hartzailea den enpresak 380 eredua aurkeztu dela fakturazioa egiaztatzeko. Baina dokumentu horrek ez du benetako kaudimenaren berri ematen, ez da likidotasun zein gaitasun finantzariorik adierazten eta 240.000 euro urteko kanona esartzen da txosten juridikorik ez dago ez da ere, adierazten duena ez dagoela harreman komertzial kontraktualik bi enpresen artean. Eta ezinbestekoa izaten da lagapen eskutuak deskartatzeko. Zalantza ditugu funtseskoak eta ez dira argitu eta guk 3 zalantza identifikatu ditu lehenengo. UTEaren egoera juridikoa enpresetako bat desagertu da. Beraz, sektore publikoko kontratuen legearen 11. artikuluaren arabera, hori ezin da horrela izan, zergaitik udalari etzaio jakinarazi kontratazio eta kaudimen baldintzak aldatzen dituela jakinda. Ez dago, ez da, txostenik, egiaztatzen duenik, UTEren egungo osaera hori kontratista baliozkoa den ala ez. Bestalde, askotan ez dira zorrak ordaindu. Eta zatikako ordainketa ere ez da bete diruzaintzako txostenaren arabera. Beraz, sartzen bagara kontratuaren obligazioetan, gure buruari galdetu behar diogu, ebazpena aukera zen ala ez. Eta 3. lagapen hartzailearen kaudimena 380 ereduaz geroztik ez daukagu inongo balantze ekonomikorik erakusteko enpresa hau gai izango dela aldaketa eta zorra bere gain hartzeko. Ez dakigu zergatik egungo enpresak ez duen ordaintzen.
Bere balantza globalak kaudimentsua badira. Izan ere, gaiendu beharra dago, kontu badela jarduera hau kaudimentsua ez izatea, eta beste batera bat ezberdina, enpresak bera kaudimenik ez izatea, beste aktibo batzu dituelako. Ez dakigu ez da enpresa hau fidagarriagoa izango den, enpresa berria, beraz, lagapena edo ezerestea. Ez da horren inguruko erantzunik ematen eta guretza garrantzitsuena da. Zerk bermatzen du beto interes publikoa? Eta zorra kobratuko dela, lagapenak edo eseresteak. Ez da azaltzen zergatik ez den esereste hori baloratu 211an jasota egon arren. Ordainketarik eza dago, uteko enpresetako bat desegin da udalari esan barik, kaudimen operatibo falta, kontutan izan da baita ere ute hori izan zela askatasun osoz lizitazioa irabazteko kanona laukoiztu zuela. Erantzun hori gabe, uste dugu osoko bilkurak ezin duela, erabaki juridiko ziurrik hartun. Gu, legezkoak eta eraikitzaileak izaten ari gara udal gobernuan, baina beharrezko informazioa ez zaigu iritsi garaiz eta formaz. Hau da, lagapen eskaera urriaren 6koa da, eta urriko osoko bilkuran, 30ekoan, 1.000 euroko zeapena onartu genuen, ordainketarik ezagatik, etziguten kontatu lagapen eskaera eskatu zenik, eta gainera 600.000ko zorra etzen aipatu ez dautaren egoera juridikoaren berri eman ere. Informazio falta hori dela eta zailagoa da, erabakiak hartza eta gardentasuna bermatzea. Gainera, eskatuta gaude, honek ematen duen irudiarekin enpresaren aldeko favoretratua delako. Oso kanon handia borondatez aurkeztu zuten, proposatutako baino 4 aldiz handiagoa kontzesioa emateko eta gainera urtea daramatza ordaindu gabe. Gainerakoekin gauza bera egiten dugu, horregatik guztiagatik eta errespeturik handienarekin alderdi sozialistak kontra bozkatuko du. Ez daukagulako berme nahikorik kaudimenaren inguruan. Egoera juridikoa ez delako zehaztu, ez da azaldu zergatik ez den kontratuaren ezerestea babestu. Eta ez daukagu informazio guztia bere garaian behar izandako eta gure ardura azken finean interes publikoa babestea da. Eta horrelako eztabaida ekonomikoak ekiditea. Zalantzak ditugu, ez dakigu biderik honen eta gardenena lagapena den, edo kontratua ezerestea ez betetze larriagatik. Pertsonalaren subrogazioa bermatuz lizitazio berrian. Berme guztiekin. Gu ez gaude hemen erabaki inkonpletoak hartzeko baizik eta gardentasuna bermatzeko eta udal ondarea babesteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Rodríguez jauna. Egiatzateko alderdi sozialistak aurkeztu dituen kezka guztien aurrean erabateko adostasuna agertu behar dugu. Zoilik dakagu zalantza bat, eta da, gauzak onaino heldu dira eta heldu diren moduan, geure ustez ez daukagu zetz bozkatzeko aukerarik, baina hortaz aparte, alderdi sozialistak agertu dituen kezka eta zalaketa guztiekin erabat ados gaude. Eta honen inguruan galdera asko sortzen dira. Lehenengo galdera da, zergaitik bere momentuan horrelako kanon bat onartu zen, hori da lehenengo galdera. Bigarren galdera da, zergaitik 2021 urtetik enpresa honek ez baditu bere betebeharrak betetzen, inork ez dio kontratu honi ez inolako erreparori jarri edo erreskatea planteatu edo denarakoa. Son un montón de preguntas las que se nos... Aldaketa asko ditugu, aurrean eta galdera asko izan ere egoera honetan behartuta gaude. Behartuta gaude kontsultatu izan dugunagatik honekin jarraitzeko. Eta azken finean arauzko kontua da, saiatu gara askotan bosketa hau atzeratzen, baina zergatik iritsi gara egoera honetara, zergatik aurreko osoko bilkuran kritikatzen ari ginenean enpresa honek zehapen basuegia jaso zuela, 1.000 euroko inorketzuen ezer esan, zergatik. Zergatik daramagu denbora luzeat la terrazaren inguruan galdetzen. Hau ez da aurreko osoko bilkurako kontua, inork ez du ezer esan da urriaren 6-8tik ez daki noiztik, gobernu taldeak jada batzituen datuak lagapen eskaera honen inguruan. Beraz, zergatik informazioa horrela kudeatu da, modu partidista eta sektarioan. Zergatik atera behar diogu bozera mailari sakakortxosarekin, EAJ-ko bozera mailari, nolabait, sozietateri esan diotela, luzapena emango diotela. Lagapen horretan, luzapena vitala da. Zergatik azken 3 urteotan, fakturazio urterik oneran 1.200.000 atera dituen enpresa bati, 3 urteko amortizazio horizontarekin, 600.000 euroko zorrarekin,
saroko kanona sartu behar zaiolako, 600.000 euroko zorra gehi urteko kanona 140.000 eurokoa da. Hau da, 3 urtetan errentagarritasuna lortuko du 1.200.000 euro sortzeko, hasierako inbertsioa lortzeko, eta begira zenbat zorduen, beraz ezinbestekoa da luzapena. Eta espreski galdetu behar izan genuen, eta esan ziguten, bueno, esan zela luzapena, 2028ra bitartekoa izango zela, hauteskunde ostera bitartekoa. Beraz, zergatik kudeatu da informazioa horrela, eta non dago benetan enpresa honen kaudimena, nondik ateratzen da enpresa hau? Zergatik ez da kontratua erreskatatu, esan bezala, zergatik ez da egin jarraipen bat kontratu honen inguruan, eta kontratu honetan uten gauzak aldatzen badira, sektore publikoko kontratuen legeak behartzen gaitu ute horietako aldaketak egin bai, baina justifikatu behar izatera, eta kontratazio organora ekartzea hau da osoko bilkurara, eta ez da ekarri ona. Eta inork ez du ezer egin gobernu taldetik, eta orain zer ikusi dugu? Baiko esaten digutela luzapen automatikoa izan dela, abenduaren 9tik aurrera. Hau gobernuan denaren ardura da, hau beste txapuza bada, beste bat gehiago gobernu taldearen aldetik, eta guztion artean ordaindu beharko dugu izan ere, zoritxarrez. Eragiketa honen ze itxura di, zorra atzeratzea dela, inork ez du ordainduko zoritxarrez, inork ez du 600.000 euroko zorrori ordainduko. Eta egia esan, gobernu taldearen aurrekariek, hori erakusten dute, duela gutxi 7 milioi euro barkatu zaizkie, eta orain 600.000 euroko zorra gure gain hartu dugu, eta inok ez du ordainduko, inok ez duelako kontratuaren jarraipena egin gobernu taldetik. Kontratua vigilatu behar dira, diru sarrera dakartzatenean udalarentzat, eta ez da egin, eta hementxe gaude gobernu taldeak presa zebilelako, azken batzordean, pasan astean presa zebilen, eta urriaren 8tik zeukan dokumentazio baten lortzeko presa zebilen, eta zergatik etzen presa zibili urriko batzordean. Eskatu da lagapen hau eta orain txostenak baloratzen ari dira, baina jolas dezakegu informazioarekin gardenak izaten jarraitzeko, baina gardentasuna EAJtik urrun geratzen da. Guk, gure zerbitzu juridikoen aldetik, esan digute kontrako botoa ematea zaila dela, beraz abstenituko gara, baina hori bai, kontra bozkatuko genuke gugatik izango balitz, hau desproposito bat delako kudeaketaren aldetik, eta beste zulo bat eragingo dio udalkutsei. Eta gobernu taldea da, EAJ da, horren arduradun bakarra. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Eskerrik asko alkate Andrea. Badirudi gobernu talde honek erabaki duela, alde ilun horretan mantentzea, hortxe gertatzen dira. Guk jauregiaren kasuan, eskatu genuen informazioa, kirolportuaren kasuan, eta ikusi dugu kasu guztietan, trastienda asko gondela, atzetik gauz asko, negoziazio asko, osoko bilkuren areto honetatik, batzordetatik, kanpota banbalin artean. Horrela funtzionatzen duzue zuek. Eta guk ezin dugu lan egiteko modu hori onartu. Urrian, jada, gauza asko ekarri omen ziren, osoko bilkura honetara, zorra eta bar, eta oso zehapen basua jarri zitzaion 1.000 eurokoa. Eta ordurako bagenekien lagapen eskaera aurkeztu zela, kontratua luzatzeko, anulatzeko aukerak proposatu ziren, eta hobeto beste gauza bat, hobeto beste zerbait. Guk hain zuzen ere pleguak eskatu genituen ikusteko kontratua azken zitekeen, eta oraindik erantzunik ez dugu jaso. Baina, bere garaian, bazekiten gobernu taldetik hau eta etzen ezer esan. Etzen esan ez da ere kirolportuaren inguruko ezer, jauregiaren inguruko ezer, isilik geratu zineten, eta bapatean, batzorde honetan, 600.000 euroko zorra gertzen da. Ez genuen informaziorik eman behar. Zein da realitatea? Lagapen hartzaileak eta beste alderdiak ez dutela betetzen irizpiderik kontratu publiko baterako. Bi kasuetarako, Carmenek esan bezala, bi enpresek kontratatzeko baldintzetan egon behar dira, ezta? Eta zergak ordainduta izan behar dituzte egunean izan, eta txosten juridikoa dio ez dela horrela, ze ogasun publikoan ez dutela guztia ondo. Eta kontratu sozialen kasuen, udalak ordaintzen ez badute, langilek ordainduko beharko dute. Beraz, zorra izango du gizarte segurantzan baita ere, espedienterik ere ez dago, lotearen kasuan ere administrazioarekiko zorra dago, eta beraz, esan bezala, enpresetako bakar bat ere ez dago kontratatzeko baldintzetan. Beraz,
Zorra kentzea da kontratuaren helburu bakarra. Eta esan da negozio volumena 1.000.000 eta piko eurokoa da, baina 0.000 zor ditu. Eta beraz, nork ordaindu behar digu? Joaten denak? Lagapen hartzaileak eta 400.000 euroko zorra geratuko zaio negozio egin gabe, ezer egin gabe. Negoziorik ez badago nola ordainduko du zorra? Ez da esaten beste nonondik aterako duen dirurik edo zer? Bestalde, txostenean esaten da, ordaintzen ez badu, lagapen hartzailetik besteari pasatuko zaiola, baina hori ez da horrela, nik uste du kontua serio jarri behar garela, eta kontratu publikoen kasuan argi auki behar dugu, zorrak ordaindu behar direla, lehenik eta behin. Ezin dira 600.000 euro pilatu zor modura, bigarrenik hemendik eskatzen diogu alkate andreari eta gobernu taldeari, lehenik eta behin, banbalin artetik ez ibiltzeko, atzetik ez ibiltzeko, gauza publikoak kudeatu behar direnean, bigarrenik uste dugu, utziko gaituen enpresa honek kaudimenik ez duela. 600.000 euroko zorra izateak erakusten du enpresa honek ziurrenik kiebran dagoela. Eta, beraz, udal honen lana izango da, zorrorik kitatzen ez bada, epaitegitara joatea erreklamazio orkestera. Edonola ere, udal hone badu ardura, administratzaileri, sozietateko administratzaileri ardura eskatzeko. Bete beharra betetzen ez direnean, bete behar fiskalak, tributarioak ardura dute. Eta beren ondare pertsonala jarri beharko dute. Hementxe gaude ikusten, enpresa honek, utziko gaituen enpresa honek ez duelako ordainduko bete beharrekoa, eta esaten da gainera prozedura zibil eta penalak aplika daitezkela, eta hori eskatzen dugu. Kontua da, ezin dela jendea herri honetatik joan, horri bezalako zorra utzita, 400.000-600.000 eurokoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, emendakinaren bozketara pasatuko gara. Emendakinaren aldeko bozkak. Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak. Zer? Berriro egingo dugu bozketa. Emendakinaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak. Ez daude, abstentzioak, Partido Popularra eta Partido Sozialista. Eta orain proposamena bozkatuko dugu. Kontrako bozkak, Partido Popularra eta Partido Sozialista. Aldekoak, abstentzioak, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, Kanpillo Anderea, zeurea txanda. Bai, bozkaren zentzua esateko, eskerrik asko alkate anderea. Esan behar, que tramitamos este expediente. Esan behar dugu, expediente hau tramitatzen dugula, administrazioa behartzen gaituelako. Eta eskatutako irizpide guztiak eskakizuna betetzen badira ere, zalantzak ditugu dokumentazio teknikoaren inguruan. Batez ere kontutan izan da zer nolako bilakaera izan duen enpresa honek azken urteotan. Horregatik, hain zuzen ere, abstenitu gara, eskerrik asko. Honez beste, 123. puntura pasatuko gara udalbatzaren erabaki proposamenari buruzkoa. Helburua, Getxoko udaleko langileen plantilla eta lanpostuen zerrenda aldatzea. Gizarte kohesioaren arloan lanpostu bat eta lanpostu bat amortizatzeagatik eta administrazioari kategoriako 15 dotazio, TAG kategoriako 3 dotazio, informatikako lizentziatu kategoriako zuzkidura bat eta ingenieriari tekniko industrial kategoriako zuzkidura baten derrigortasun data aldatzea. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, administrari lanpostuko 15 dotazioaren derrigortasun data aldatzea. Tekniko administrazio orokorrako teknikari lanpostuko 3 dotazio, informatiko
lizentziadun lanpostuko dotazio bat, ingeniari tekniko lanpostu dotazio bat, eta gizarte langile lanpostuko dotazio bat. Egindako aldaketa jasotzen diren taulan, hor daukazue taula. Bigarrena, lanpostu amortizatzea administrazio orokorreko eskalan 38 kodearekin azpi eskala laguntzailearekin administrazio laguntzailea kategorian. Hirugarrena, administrazio laguntzailea lanpostuen zerrendako dotazio amortizatzea 50 kodearekin. Laugarrena, aldaketa horien ondorioz aldatu egin behar da indarrean dagoen lanpostu zerrenda. Horren bestez, aldaketa horrekin bat etorriz, azalpen memoria bat erantzi da. Eta bosgarrena, alkateari ahalmena ematen zaio, bere karguan diharduela, erabaki hau eragingarrian betetzeko beharrezkoak diren neurri guztiak arditzen. Seigarrena, erabaki hau, Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratuko da jende guztiak ezagutu dezan. Eskerrik asko, Urkutza jauna, alcalde. zeure txanda. Eskerrik asko. Bien, hoy traemos a pleno una propuesta que afecta a la plantilla y a la razón de puestos de trabajo, como se ha explicado. En primer lugar, lo que se busca es Bai, lehen da bizi, derrigortasun datak aldatu nahi dira, legeri honen arabera, oreka bat aurkitu behar delako, herritarrak bi hizkuntzetan artatzeko eta funtzio publikoak egin ahal izateko. Horregatik, konpromesua mantendu behar dugu euskararen normalizazioarekin, baina hau ezin da oztopo bat izan postu hauetara sartzean. Honek esan nahi du profil linguistikoa ez dela desagertuko, baina beranduago eskatuko dela. Horrela sententziak betetzen dira eta berdintasuna mantentzen da. Gainera, administrari laguntzailearen lanpostua aurkeztuko da. Hau estruktura eta benetako beharretara moldatuz. 38. Postua administrari postua da. Eta aldaketa hau egin nahi dugu indarrean dauden pleguak mantentzeko, euskararen atentzioa edo euskeran hartatuak izan ahal izateko, udal zerbitzuak ere horren eskura jarriz, enpleguaren eskaintza publikoa mantenduz, eta zerbitzuaren beharrak betez. Honek ez du zerbitzuaren kalitatean eraginik izango, baina oraingo errealitatera moldatzen da. Horregatik aldeko botoa eskatzen dugu. Beste norbaitek hitza hartuko du? Rodríguez jauna. Bueno, puntua ez duzu ekendu, eskatu genizuen bezala, baina horrekoan azten ditu zaretenez, zegoen puntu batean agian eskatu diezaiko zue, eskatu dezakegu zuek ez eskaguzka ematea honi. Lotzagarria da esan duzuena eta lotzagarria da erabat proposamen haguna ekartzea. Batetik, argi izan barra gauza bat. Eskuin eta eskuin muturreko olatu etorri zenean Euskararen kontrako oldarraldia etorri zen, eta zuek Euskararen kontrako oldarraldi horren aurrean egiten duzuen da men egitea, belauniko jartzea. Eta lotzagarria, ez da egia Euskara sustatzen duzuela, eta ez da egia hizkuntza eskakizunek aukera berdintasunaren kontra dojoaztela. Hori ez da egia. Edonork dauka Euskaraz ikasteko ahalmena. Eta ere gehiago izango nuke, 40 urtetik berakoak Euskaraz ez baldin badakitea egian beren gurasoekin hitz egin barko lukete. Baina ez eskatu administrazioari gutxieneko batzuk ere ezabatzea. Zuek esaten duzuena da arazoa konpontzen dela, eta ez da egia, arazoa ez da konpontzen. Arazoa atzeratu egiten duzue, besterik ez duzu egiten. Zer gertatuko da, ope honen ostean sartuko da lanera jendea hizkuntza eskakizuna betetzen ez duena, eta 2029 urtean hizkuntza eskakizuna betetzen ez duenean zer egin duzue, kaleratu? Bai? Benetan? Nos lo creéis ni drogauz. Baina ez da hori bakarrik, esaten egiten duzuen guztia
ez dugu lertzen. Legebiltzarrean une honetan tramitatzen ari dira bi lege proposamen bat, zeuena, Eusko Alderdi Jeltzalerena, eta bestea gurea. Lege proposamen horiek edo lege horiek ziurrazko onartuta egongo dira 2026ko otsailerako martxorako beranduenez. Zergaitik orain egin hau? Zergaitik egiten duzue hau? Zergaitik aldatzen dituzue hizkuntza eskakizunak aspaldin jarritakoak balizko errekurtso baten aurreko, balizko ebazpen baten aurreko, balizko ezezko baten aurrean. Horretarako, benetan, esaten duzuena ez da egia, zuen hitzek ez dute bat ere egiten erabat zuen ekintzekin. Hemen, argi izan behar gana da Euskararen kontrako oldarraldia dagoela, eta Euskararen kontrako oldarraldiari aurre egin bartzaio. Eta belauniko etzaio aurre egiten horri. Eta orain zuek planteatzen duzuen eskari honekin, gertatuko dana da men egiten duzuela. Ontzat eman dituzuela eta ontzat eman dituzuzuk zuzenean, zure solasaldian ontzat eman dituzuela Euskararen kontrako oldarraldia protagonizatzen ari diren guztien arrazoiak. Eta hori lotsagarria da. Eta orain hau bai, zango dut erderaz, porque lo que hay que dejar claro primero es que lehendabizi argi dago hizkuntza eskakizunak betetzea ez doala berdintasunaren aurka. Ezin dugu gezurretan jarraitu. Administrazio lanak egingo du eskakizunak betetzen dituenak. Orain egiten ari zaretena da arazo hori deribatu edo balizko arazo horri erantzun, baina oraindik ez da halakorik gertatu. Oldarraldi bat dago euskararen aurka. Hizkuntza eskakizun horiek ez dute gizartearen errealitatea islatu behar. Gutxiengo eskakizun batzuk edo minimo batzuk bermatu behar dira. Euskera delako diskriminatuta dagoena eta ez erdera edo gaztelania. Horregatik, hizkuntza eskakizun horien helburua da minimo batzuk ezartzea, diskriminazio positiboa sustatzeko eta gure hizkuntza babesteko, ez besteen hizkuntza. Baina zuek egin albeste egiten ari zarete horren aurka. Gainera, eskaintza hau aurkeztu duzue, baina 3 hilabetetan legeria alda liteke. Orduan, nahi duzuena da 2029an arazoari aurre egitea, baina zer gertatuko da? Pertsona horiek, orain lanpostua duten pertsona horiek 3 urte barru hizkuntza eskakizuna betetzen ez dutenean, botako dituzue. Ez da hala izango. Gauzan gero eta okerrago da. EAJko zinegotziei zuzetzen gatzeizuzue. Etzazu hemen egin, aldatu, kontrako boska eman eta hau kendu. Hau erabat lotsagarria da. Erabat lotsagarria. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrea jauna. Sí, gracias. Luego hay una... Bai, gero mozio bat dago arlo honen ingurua. Gobernu talde batek proposamen bat aurkeztu du eta guk uste dugu gure udalerriko langileen profilera moldatzen dela, gure langileak babesten ditu eta gure realitate sozialean dagoen euskera mailak bermatzen dira, islatzen dira. Beste norbaitek, Campillo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Gaur aurkezten duguna bete behar jurisprudenziala edo legala da. Alde batetik 2025ko uztaileko 9ko legeak bete behar ditugu eta prozesu hauek 2026ko bukatuta egon behar dira. Kasurik eta hoberenetan otsailean legeak aurrera moten badeuen denporaz kanpo gauz. No hacerlo derivaría en responsabilidades y por lo tanto
Hala egiten ez badugu, epetik kanpo egongo gara, eta horregatik lege ziurtasuna dela eta aurrera egin behar dugu. Ikusten ari gara, deusestatzen ari direla, eskakizun oso altuak dituzten postuak. Errealistak izan behar gara, eta data helduta eskakizun horiek betetzen dituztela akreditatu beharko dute. Baina euskera meritu bezala kontuan hartzen jarraitzen da. Meritua denez eta euskera maila kontuan hartuta estatistiken arabera postu horiek hizkuntza eskakizunak betetzen dituzten pertsonekin betetzen dira. Ados gauzela. Ez, eta gustura egongo gendun aldaketa. Klaro baietz, ez gauz ados. Mozioa luzeago hitz egingo dugu, baina en behar dugu. Hori da gure bete beharra. Con esta propuesta, el euskera no se elimina. Proposamen honekin euskera ez da kentzen. Argi dago ez dela nahikoa, baina ez da hau kentzen. Legeekin bat egin behar dugu eta horregatik aldeko botoa eskatzen dugu. Boska. Bozketara pasatuko gara beraz, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, EH Bildu. Honez beste 124. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena gizarte larrialdietarako laguntzak finantziatzeko. Batzordaren proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea, zenbakia da 2008-2017 zenbatekoa, 4.000 euro duela, eta da gizarte ekintza eta gizarteratzea hor gehitu, eta dirua sortzen da diruzaintzako gerakinetik. Hori arte jauna? Egun hor, Katandrea, eskerrik asko. Gizarte kohesioko arloak dioen moduan, bere txostenean, eskakizuna egiterakoan, beharrezkoa da gizarte larrialdietarako laguntzen finantzaketa handitzea, gizarte kohesioaren erabiltzaileen beharrei erantzuteko. Hori dela eta, 400.000 euro gehiago eskatzen dira, Etxuko udalak beharrezkoak izan diren gizarte larrialdietarako laguntza guztiak beti bermatu egin ditu. Eta koherentzia horregaz, proposamena dakartzen dugu osoko bilkura honetara plenotara. Beste norbaitek, hitza? Ez, beraz proposamena bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartu geratzen da. Honez beste, 125. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2025ko azaroaren 7an udaltzainek jasandako erasoa gaitzesteari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Bozeramaileen batzordeak 2025ko azaroaren 7an gehiengoz hartutako erabakia da. Udaltzainen aurkako erasoa gaitzestea. Joan den urriaren 25an, polizia jarduketa baten bidez, musika ekipo batekin volumen handian bizilagunei enbarazu eginez zebilen pertsona talde bati zirkulatzen jarraitzea eragutzi zitzaion. Orduan parte hartzaile batzuek objektuak jaurti zizkieten jarduten ari ziren udaltzain eta ertzaini, eta beirazko edalontzi bat jo zuten udaltzain baten aurpegian sudurrean fisura bat eraginez. Zenbat pertsona identifikatu zituzten eta zehazpen espedienteak ireki zizkieten. Lesioaren ustezko egileari berriz polizia atentatu delitu bat egotzita. Horren aurrean, Getxoko udaleko bozeramaileen batzordeak honako hau adierazten du. Euskal Polizia osoari eta bereziki Getxoko udaltzaingoari aintzartespena eta laguntza ematea egunero egiten duten lanagaitik eta gaixotarren zerbitzura dauden polizialanetan parte hartzeagatik. Getxo udalerri segurua izaten jarraitzeko. Indarkeria adierazpen guztietan demokraziarentzat, elkarrizketarentzat eta herritarren arteko bizikidea baketsuarentzat mehatxu zuzena da. Beren eginkizuna betetzen edo horiek direla eta agenten aurkako edozein indarkeria mota, fisikoa, ahozkoa edo simbolikoa gaitzetsi eta argudiatzen dugu.
Indarkeria ekintza bakoitzak pertsonen arteko konfiantza suntsitzen du eta bizikidetzari eta bakeari eusten dion gizarte sarea apurtzen du. Norbaitek hitza? Bildosola jauna. Bai, puntu honetan hitza hartu nahi dugu, adierazpen honetan gure taldeak abstitu egin zelako eta erabaki horren azalpena eman nahi dugulako hemen ere, nahiz eta bozeramaile batzordean eman. Udal Gobernuak aurkeztutako adierazpen proposamena jaso genuenean guk ere beste proposamen bat eraman genuen eztabaidara. Nahiz eta gero udalak webgunean argitaratutako harrean horren inolako aipamenik ez egin. Hau ohiko joka ere izaten delarik. Eta aprobetxatu nahi genuke aukera hau berriz ere esateko udalaren publikazioa zintzoak izan behar direla eta jaso behar dutela gure ustez bozeramaile batzordetan gertatzen dena. Proposamen alternatiba baldin badaude ere. Eta gaira bueltatuz, beste proposamen bat egin genuen gure ustez aurkezten zitzaiguna larun bat horretan gertatutakotik aldentzen zelako eta orokorkerietan jausten zelako. Urriko larun bat horretan gertatutakoa gertakari zehatz eta puntual bat izan zen eta horrela erantzun bat zitzaion eta horrela erantzun bat zaie horrelako gertakariei. Orokorkeriak erabiltzeak desitxuratu egiten du adierazpenaren helburua. Euskal Polizia osoari aintzespena egitea eta laguntza ematea bezalako esaldiekin aldendu egiten gaitu egoeraren aurrean. Eta ez dakigu egia esan zertara zetorren horrelako esaldi bat larun bat hartan gertatutakoarekin. Egun horretan, udaltzain batzuei objektua jartzi bazitzaizkien eta horietako batek aurpegian kolpea jaso bazuen, uste dugu arreta eta elkartasuna pertsona horiengan jarri bartzela eta ez saiatu berriro ere gaia desbideratzen bestelako interes batzuen mesedetan. Eskerrik asko. Beraz, 136. puntura pasatuko ginateke. Hemen ez daukat testua. Bozeramaileen batzordeak 2025ko azaroaren 24an emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunerari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Bozeramaileen batzordea 2025ko azaroaren 24an hau batez adierazpen instituzional hau onartu eban. Emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsazko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutena bakartzeko eta isilarazteko joera du. Eta biktimagileen zigorgabetasun sentsazioa areagotzen du. Izan ere, sarerik ez izateagaitik eta komunitatean sustraituta ez egoteagaitik egoera horiek areagotu egiten dira isolatuago egon daitezken emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanatuetan daudenak, desgaitasun duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu, eta batez lotura garatzea eta narratiba komunak sortzea ahalbidetzen du. Horregaitik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake, eta berdintasunean oinarritutako harreman inguruneak sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenak tokirik izan gabe. Auzokideen lagun edo kuadrilen arteko harreman estuak goiz ohartaraz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororietatik indarkeria jasatzen ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake, baita empatia adierazi eta gertuko bide laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxista aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake, eta egoera horietan bere erritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazioa babes dezake. Horretarako eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake, eta publikoki biktimarekiko eta haren ingurukoekiko elkartasuna eta gaitzespena adierazi. Udalok erantzunki zuzena dugu komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrilak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren
eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna dugu. Horregatik etxeko udalak honako jarduera hauek garatzeko konpromiso hartu du. Hurbiltasun sare lokalak indartzen jarraitzea, topaguneak, komunitate jarduerak eta tokiko elkarten bizitasun zaindu pertsona guztiak eta bereziki emakume eta neskari zaurgarrienak konektatzeko. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatzen jarraitzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Hezkuntza, osasun, kultura eta aisialdi ingurunetan laguntza sareak sustatzen jarraitzea, zerbitzu publikoak taldeekin, elkartekin eta berdintasunaren eta indarkeria matxisten aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko ekimenekin konektatzeko. Sensibilizazio eta kontzientzazio kanpaina garatzen jarraitzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista utzaltzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Indarkeria matxistako kasuen aurrean herritarren mobilizazioa sustatzen jarraitzea, indarkeria gaitzesteko eta biktimekiko elkartasuna adierazteko. Kanpaina eta kuadrilen aliantzak garatzen jarraitzea sexuen arteko harreman osasungarri eta bidezko kodeak sortzeko, dibertsitate osoan, kode matxista eta misoginoak hauzteko. Tokiko emakume mugimenduei eta mugimendu feministari laguntza eta haiekin koordinatzen jarraitzea, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak haien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Herritar guztiak gonbidatzea emakumeen elkartek eta mugimendu feministak antolatzen dituzten deialdietara. Norbaitek hitza? Ez, beraz, mozioen atalera pasatuko gineateke, 137. puntua, antolakuntza eta kontuen atalean gaude, 137. puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketarekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire, zintzu izan diren aldaketa horiek. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 138. puntura pasatuko gineateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidez aurrekontu aldaketagaz jakitun geratzea. Aldaketa izen da, 5.397.2024 zenbakidun ebazpena, 491.727 euroko zenbatekoarekin, kreditu finalista gehitzea. Eta da, lanbide 2025-26 deialdia. Norbaitek hitza? Ez, orain bai, mozio eta interpelazioen atalera pasatzen gara, 139. puntuarekin. Popular Rural taldearen mozioa, zuaitzak inausteari buruzkoa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. No podemos ocultar que el servicio de jardinería... Eskerrik asko, alkate jauna, ezin dugu eskutatu lorezaintza zerbitzua oroar eta inausketa zerbitzua bereziki egoera onartezina bihurtu dela Getxo bezalako udalerri batentzat, komunikabideetan, sare sozialetan eta bizilagunak osoko bilkuren aretoan behin eta berriz egonda ere, egunero egiazta daiteke lorezaintza zerbitzua ez dela behar bezala ematen, eta bereziki gure zuaitzetan inausketak egin behar direla. 2026ko otsailean amaituko da lorezaintza kontratua, 4 urtez indarrean egon ondoren. Kontratu berean artikulu oso bat dago gure zuaitzen inausketan noiz eta nola egin behar den jasotzen duena. Horietan urtean 4 metro baino gutxiagoko zuaitzak inausteko irizpideak edo nahitaezkoa ezartzeaz hitz egiten da. Gure bizilagunek ez dute egoera hori zertan gehiago jasan eta osoko bilkuren areto honi dagokio azalpenak eskatzea udalerriko zuaitzak noiz eta nola inausi behar diren argitzeko eta inausketa horien balorazio ekonomikoa egiteko. Inausketa horiek egin ez direnez, lorezaintza
enpresari erreklamatu behar zaio egin gabeko inausketengatik ordaindutako zenbatekoa eta diru horrekin zuhaitzen inausketa berehala egingo duen enpresa bat kontratatu behar da. Gure parkeetan eta lorategietan normaltasuna eta bizlagunen lasaitasuna berreskuratu ahal izateko. Horregatik guztiagatik udal talde popularrak erabaki proposamen hau aurkezten du. Getxoko udalaren osoko bilkurak erabaki du dagozkion udal zerbitzu teknikoei eskatzea idazki honetan aipatutakoa jasoko duen txosten bat egiteko. Eta ondoren, lorezaintza enpresari erreklamatzea ordaindutako eta gauzatu gabeko zenbatekoak horiekin gure udalerrian premiazko inausketa zerbitzua kontratatzeko. Eta udal komunikabidetan mozio honen berri ematea. Zeharkako bat dago. Bai. Carmen. Urgitza jauna, irakurriko duzu mesedez? De acuerdo con los aspectos generales expuestos en la moción, el Grupo Político Partido Popular. Vale, alderdi politikoaren mozioan zuhaitzak inausteari buruz aurkeztutako mozioan, azaldutako alderdi orokorrekin bat etorriz, Eusko Alderdi Jeltzalea, talde politikoak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak honako mozio transakzionala proposatzen dute. Lehenengoa, Getxoko udalbatzak, udal zerbitzu teknikoei, lorezaintza kontratuaren baldintza agiriaren 4. artikuluko 4.1, 4.2 eta 4.3 ataletan ezarritakoa betetzen jarraitzeko eskatzea erabaki du. Honako hau bermatuz. Jarduerak lorezaintzako jardunbide egokien arabera egitea, zuhaiztien osasuna eta hiri erabilerarekiko bateragarritasuna errespetatuz, hondakinen segurtasunari, bilketari eta tratamenduari buruzko beteharrak betetzea, bai eta pleguaren atal bakoitzean adierazitako maiztasuna ere, inausketaren helburua bermatzea, alearen apaindura, bilakaera eta garapen egokia, haren ingurumen funtzioa arriskuan jartzen duten praktika saiestuz, 8 metroko eta 8 metrotik gorako zuhaitzetarako bitarteko egokiak erabiltzea eta kasuz kasu aztertutako maiztasun espezifikoak errespetatzea, alaber indarrean dagoen ordenamendu juridikoa betetzen dela zainduko da. Honako hauek barne, 33/2015 legea, natura ondareari eta biodibertsitateari buruzkoa, azpiegitura berdearen estrategia nazionala, garapen jasangarriko helburuak eta 2050erako deskarbonizazioko Europako estrategia eta klimaldaketari buruzko estatuko araudia. Bigarrena, inausketa jarduketen plangintzarekin jarraitzea, zerbitzu teknikoek egindako egutegiaren arabera, lehentasuna emanez segurtasunari, zuhaitzen osasunari eta parketa berdeguneetan babesleku klimatikoak sortzari. Hirugarrena, udal komunikabidetan transakzio honen berri ematen gardentasun eta sarbide publikoa bermatuz. Eskerrik asko. Alkate jauna, eskerrik asko mandakin horregatik. Lehenengoan, diozue, Getxoko udalbatzak udal zerbitzu teknikoei lorezaintza kontratuaren baldintza agirian ezarritakoa betetzen jarraitzeko eskatzea. Arazoa da ez dela ezer egiten ari eta orduan ezin daiteke esan ezarritakoa egitea eskatuko dela ez gaudelako ara egiten. Gero, bigarrena, inausketa jarduketen plangintzarekin jarraitza, zerbitzu teknikoen egindako egutegiaren arabera, baina arazoa da egutegi hori ez dela existitzen. Hainbat saiotan eskatu dugu, baina ez da aurkeztu, ez da pleguetan sedatutakoa betetzen ari, eta beraz ezin dugu mozio hau onartu. Eta hori esan da, alkate jauna, bai, mozioan esaten den bezala, zuhaitzak herritarren eskura egon behar dira, eta ez alderantziz, Galea, Aizkorri eta berdegune handiak ditugu gure eremuan, eta era honetan, mendira joan nahi direnak edo berdeguneak gozatu nahi dituztenak, leku nahiko dituzte. Horregatik, beharrezkoa da berdegune horiek prest egotea. Ezin da gertatu argirik ez egotea udan edo udan zehar berdegune hauetan gaudenean.
edo etxeetan argia esartzea zuhaitzak oso altuak direlako eta ez direlako inauzi. Herritarrak ezin dute leihoa ireki adarrak sartzen zaizkietelako etxean. Egia esan kutsatzen ari gara, argia denbora guztian piztuta eduki behar dutelako. Ezin dugu hala jarraitu etxebizitzatik gertu zuhaitzak dituzten auzotarrek ezin dute leihoa ireki lehen esan bezala zuhaitza sartzen delako etxean. Gainera San Isidroko biztanle batek beste egunean esaten zuen nahiko arriskutsua zela ere kalean egotea, ezin baizelako kalea ikusi adarrak zirela eta. Hemen izan ditugu hainbat auzotar, Andramaritik datozenak, Getxotik datozenak, eta gainera pleguetan ezarritakoaren aurka egiten ari dira. Plegu horietan ezartzen da zuhaitzak ezin direla 4 metrotik gorakoak izan, baina hori ez da betetzen. Gainera hirigintzako batzordeari ere galdetu diogu ia zenbat aldiz inauzi diren zuhaitzak, baina informazio hori ez zaigu bidali. Beraz, argi eta garbi dago ez zaudetela pleguak betetzen. Hau, konkurtso publiko bat da, eta plegu horren arabera, enpresek hitza eman zuten eskakizun eta baldintza batzuk betetzeko, baina urtean 4 aldiz inauzi beharrean, behin baino ez badugu egiten, zer gertatzen da? Enpresak ezer egin gabe dirua eramaten duela. 4-8 metrorako zuhaitzak birritan inauzi beharrean behin egiten badu, zenbat diru eramaten ari dira. Eta beste zuhaitz oso altu batzuk kontratuaren 4 urteetan zehar ez badituzte inausten, hainbat dirurekin gelditzen ari dira. Eta gauza bera gertatu zen, hondakinak biltzeko pleguarekin bezala. Badirudi udaloni ezaiola sola enpresek pleguak betetzen dituzten ala ez. Esaten ari gara munduko kutsadura arazoari aurregin nahi diogula, baina hemen Getxon zuhaitzen arloa dela eta horren aurka egiten ari gara. Udalak enpresei eskatu behar die pleguetan ezartzen dena betetzea. Ez dira inausten ari eta guk uste dugu beharrezkoa dela egoera hau aintzat hartzea, Getxoko egoera gero eta okerragoa delako. Beraz, momentua utzi da, heldu da plenoak zerbait esateko. Beste norbaitek? Alguien, Anderea? Lehenik eta behin, komentatu behar dizuet gobernu taldetik bat gatozela behar izan horrekin. Konpromiso irmoa da, partekatua eta talde guztiena ulertzen dugunez, ez da hori bai uste dugu baita ere garrantzitsua dela diagnostiko esageratuak ekiditea estatozelako bat errealitatearekin. Eremu berdeen kasuan esan izan dugu oroar positiboa da. Eta herritarrek esan digute, pozik daudela. Horrek ez du esan nahi, ez daudenik hobetu beharreko gauzak, azken finean, daude hobetu beharreko gauzak, hoiek hartatzen ari gara, eta hori ze esan digute. Horregaitik uste dugu, eztabaida hau, zorroztasunetik landu behar dela, eta horregatik EAJarekin batera, zuzenketa transakzional aurkeztu dugu, uste dugulako ez garela errelato alarmistetan sartu behar, eta gogoratu behar dugu zeintzuk diren benetako obligazioa kontratu honetan, eta hori da hain zuzen ere transakzional honekin jaso nahi duguna.
Inausketa kontratuan ezarritakoaren arabera egin bar direla, 4 metrotik berako zuaitzen kasuan, 4 eta 8 metro bitartean, eta 8 metrora bitartean. Eta horrek zer esan nahi du? Hemen gu ez gara adituak, ez da? Baina, bateragarritasuna bermatu behar da hiri erabilerarekin, beste behar izan batzuk eta bete behar batzuk segurtasun aldetik, eta, kontu bakoitzerako tipologiak ere kontutan hartu behar dira espeziek. Eta hau teknikoki, kasuz kasu, partekatu dugu, planifikatu dugu. Gainera, transakzionalean zerbait gogoratzen dugu askotan ahazten dena. Zuhaitzen kudaketa kontu bat ez da kontu klimatikoa baino, hiri segurtasuneko da horregaitik, enpresa kontutan hartzen dugu irizpideak daudela garapen jasangarrirako, deskarbonizaziorako, zuhaitzak azken finean babesleku klimatiko dira gure udalerrian, azken finean laguntzen dute beroti babesten, airarea hobetzen, eta biodibertsitatea babesten horretarako oreka bat sortu behar da. Gaurkoan, aurkeztutako mozio honetan, planteatzen dira aukera batzuk, baina mozioaren eskumenetatik haratago da, eta esan beharra dago, ez dira bideragarria juridikoki eta teknikoki. Ezin dira eskatu txosten teknikorik gabeko gauzak, eta ezin duguna da esan, zerbitzu urgente bat gehitu behar zaiola, modu paraleloan egungo kontratuari bermerik eskaini gabe. Eta guk nahi badugu bidean dena hobetu, plegu berriak martxan daude, eguneratuta, langile gehiagorekin, beharrezkoa bada, irizpide teknikoak indartu dira. Kontratu honetan, lizitazioa ateratzeko da, oraindik ez dakigu pleguen dokumentua zein izango den, baina zain egongo gara eta espero dugu salto kualitatiboa izatea. Alde guztietatik eta horregatik hain zuzen ere ez dugu Alderdi Popularraren mozio babestuko. Eskerrik asko. Deba Anderea. Egunon guztioi. Zuhaitzen podaren inguruan azken aldian sortu diren eztabaidak erakusten du beharrezkoa dela gai hau modu serio eta ordenatuan lantzea. Auzotarren kezkak egon badaude, baina askotan horien atzean informazio falta badago. Gaur egun Getxok ez du poda egutegi publikorik, ez da Zuhaitzen katalogo egunaturik ere. Non azaltzen den, noiz, nola eta zergaitik egiten diren jarruketa horiek. Informazio hori gabe ez da erraz ulertzea zein irizpideren arabera egiten den inaustea, eta horrek sortzen du ziurgabetasuna. Horregaitik uste dugu lehentasuna izan behar dela planifikazioa bermatzea. Hau da, Zuhaitzen katalogoa eguneratua egitea, poda egutegi publikoa sortzea eta auzotarren jarduketen berri aldez aurretik ematea. Baina gai hau ez da soilik Zuhaitzen inaustera mugatzen. Guk hainbat aldiz eskatu dugu udal gobernuak azterketa integrala egitea, jakin dezagun ea zerbitzuaren kudeaketa publikoa udalerriarentzat hobea den ez soilik ikuspegi ekonomikotik, baita ikuspegi sozial, ingurumen eta kalitate arloetan ere. Irailean bertan mozio bat aurkeztu genuen norabide horretan, baina udal gobernuak eta PPek ez zuten aurrera eraman nahi izan. Eta horregaitik argi izan nahi dugu mozio honetan planteatzen dena ez da irtenbide integrala, ez du arazoaren muina lantzen, eta praktikan partze bat proposatzen du. Getxon, lorezaintzarekin eta zerbitzuaren antolakuntzarekin agertzen ari diren arazoak ez dute konponbide azkar eta isolatu bat behar. Ikuspegi osagoa, planifikatua eta datuetan oinarritutako konponbidea behar dute. Azterketa hori egin gabe ez dago datu nahikorik egungo kontratuaren hutsuneak edo proposatutako neurri zehatzak modu objektiboan baloratzeko. Horregaitik guztiagaitik gure taldeak abstentzioa bozkatuko du. Eskerrik. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en relación a la moción... mozio honen inguruan zera esan nahi dugu. Lorezaintza zerbitzuen lana babestu nahi dugu, eta Andrade jaunak esan bezala, esaten da C4 batean urteroko lana egingo dela, baina esaten da baita ere zenbat maiztasunekin egingo diren lan hauek, eta atsedenaldiak ere egongo direla. Beraz, ez duzu artikulatu osoa irakurri baizik eta lehenengo partea. EH Bilduri zer esan? Urtero guk egutegi hori argitaratzen dugu, oraintsu argitaratuko dugu, baina tira, aztertu nahi badute, bialiko dizket eta edabidetan ere agertuko da. Lehenik eta behin, udalak ez du improvisatzen.
Eta badirudi horixe esaten dela mozio honetan. Guk indarrean den antolamendu juridikoa bete behar dugu. Ez bakarrik pleguan jasotzen diren artikuluak. Hala, bermatu behar dugu transakzionalean adierazi bezala zuzentarau batzu betetzen direla, hau da, hiri lurzoruan 10% gerizpean egotea, estalpeak sortu behar ditugu, babesleku klimatikoak, muturreko beroti babesteko herritarrak, eta, estrategia Europar badago, 2050 deskarbonizazioarekin, eta gure karpena egin behar dugu. Eta azken finean, zuhaitzek CO2 harrapatzen dute, oxigenoa sortzen dute, eta hiri osasuna hobetzen dute. Hala, 11. GJH beteko dugu eta baita 33/2025 legea ere bai. Eta hor sortzen dira zuzen ere obligazioak administrazioentzat. Bigarrenik, mosketaren inguruan, eman nahi den iruditik oso urrungu badaukagu plangintza zehekatu eta kalendarizatua. 2627 zuhaitz enbakiko dira plataforma elevadorarekin, 1325 eskailerarekin eta 648 oso altuak direnak baliabide bereziekin. Zifra hauek ez dira promesa, konpromisoa dira eta bidean dira. Hain zuzen ere, jada azaro eta abenduan egin dira lan batzuk, batzordean esan bezala temperaturatzen egokina, baina orain bada, eta hala, azaro eta abendu bitartean, Carretera La Galea, Avenida Lange, Maidagan eta beste leku batzuetan jarduketak egin ditugu. Hirugarrenik, irizpide teknikoak argiak dira udal honetan. Ez da inaustagatik, hain zuzen ere babesleku klimatikoak babestu nahi ditugu, mantendu nahi ditugu parke eta berdeguneetan. Horrela askatu digutelako herritarrek gehiegizko inausketak ekidin nahi ditugu, klima aldaketarekiko resilientzia ez konprometitzeko, eta bide eta oinezkoen segurtasuna bermatu nahi dugu, baita zuhaitzen osasun egoera eta hiri paisaiaren kontserbazio ere. Eta hemen zer azpimarratu nahi dugu, oreka hori importantea da, aurkitu behar dugu, bai esaten diogu inausketari, bide publikoari eragiten dionean, segurtasunari, irisgarritasunari, edo ikusgaitasunari, kasu batean batzordetan esan da, baina era berean, fatxada edo eremu pribatuek ere eraginak izaten dituzte, baina bai esaten diegu baita ere, ezinbesteko funtzioa betetzen dituzten zuhaitza mantentzari, gerizpeak, temperatura murriztea, CO2 hartzea, biodibertsitatea, ezin dugu inausketa praktika sistematika bihurtu, eta zuhaitzei funtzio ekologiko hori kendu. Laugarren IPParen mozionetan eskatzen dena da berehala kontratatzea eta dirua reklamatzea, baina horrek kostuak bikoiztea ekarriko luke eta plangintza alde batera uztea. Ezin dugu presioagatik bakarrik esku hartu, presio mediatikoagatik, estrategia klimatikari eta hiri osasunari jaramonik egin gabe, oreka behar dugu. Labur bilduz, lore zaintza zerbitzuak zorroztasunez diardu, planifikatuta eta etorkizunera begira. Ez da lan faltaren arazoa, baizik eta araudia betetzekoa, etorkizuneko getxon pentsatzekoa, eta ez bakarrik egungo egoeran. Horregatik, egindako esfortzua aitortza eskatzen dugu getxok, gerizpe gehiago, resilientzia gehiago behar du. Eta bide publikoari eragiten dionean, fatxadi eta bar, kasuak landuko ditugu. Eta horregatik, guk esesko emango dugu mozioa. Eskerrik asko, beraz, bozketara, ez. Tranquila. Andrea Jauna. Que te echan al cuello, ten cuidado. Sí, Andrea Jauna, cuidado. No es cierto lo que cuentas. Ez da egia Urkitza jaunak esandakoa, ez dago ibilbide horri bat, azkena 2020-2025 da, eta inok ez daki bere kaletako zuhaitzak noiz ebakiko dituzten. Zergatik lehen inausten zen eta orainez, zergatik, kontratua bukatzen ari da, eta kontratu batzuen kasuan, funtzioak horretan geratzen dira. Ardurak eska ditzakezue, eta prezioak deskontatu zerbitzua ematen ez duten enpresei, azken finean nahi dutena ez egiteko. Hala, funtzionario edo teknikari edo enpresa baten esku ustea betetzen den edo ez, azken finean esaten da, irizpide pertsonala azken fina izan daitekela, enoa inaustera, izea dagoelako edo ez daukadalako gogorik. Hombre, enpresak 200.000 euro aurreztuko ditu ordaintzen ari garen kontratutik. Hau da, kontua ez da inausten ez baduzu ez daitut ordainduko, ez ordaintzen jarraitu behar dugu, eta hori
ez da legezkoa eta ez da bidezkoa. Datuak argia dira eta esaten da, herritarrak behin eta berriro kexatzen ari direla arazo berdinaren inguruan, parketan esterako inausten, hau da, inausteak ez du esan, nik uste du gainera oso arazo kontzeptuala dela, ez da? Motosierra hartzen da zuhaitzak mozteko. Baina hemengo teknikari batek horrek, badaki horretarako zer behar den, eta ez dira edonola betik inauzi behar. Hori ez da inaustea. Hori da talatzea, bera botatzea. Beraz, nik uste du kontzeptu aldetik ere kontuz dibili behar garela. Inaustea ona da, bedartzarrak entzea dakar, hobetzen eta zuhaitzak fuertago egiten ditu. Ez da arbolak bera botatzea, beraz nik uste du kontzeptu hori distorsionatuta dagoela. Eta enpresak onura handia dakartza honen kontura, azken finean. Eta horregatik guk nahi dugu azterlan bat egitea, enpresa honetan, enpresa aukentzea, eta beste bat jartzea, eta ondo argi esaten da, udal zerbitzu teknikoi eskatzen zaie txosten bat egiteko. Nik nahi dut txosten hori egitea, norbaitek esaten ez da inauzi, ez da bete hau, eta horrek kostatzen du ez dakizen badiru. Eta hori azken finean, enpresa kontratatzen denean, jarraitu behar da, ez da? Azken finean, egunero ikusten dugu pertsona desberdin bat inausketa lana egiten. Eta kanpoko enpresekin ez litzateke egin beharko. Beraz, kontrata daiteke baita ere, kanpoko enpresaren bat, eta behintzat oraingo honetan, Getxoko herritarrek, ea, parkez goza dezaketen. Edo gerta daiteke esate baterako argirik gabe, egoteko aukera izatea, gerizperik egiten ez duelako zuhaitz batek. Baina ezin dugun eginda da, argi gabe egotea zuhaitzak aurran ditugulako. Beraz, guk uste dugu, soluzioa alderdi honek proposatzen duena dela. Deskontatu diru hori enpresari. Eta ikusi du pleguetan, interbentzio pertsonalaren figura hori esaten dela, ez da? Eta kontua da. Inausten duzu ordaintzen zut, ez duzu egiten ez dizut ordaintzen, Andrade jauna. Ez, orain bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Partido Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, EH Bildu. Honez beste onda 40. puntura pasatuko ginateke, Popular Rural taldearen mozioa, asfaltatzean hobekuntzak egiteari buruzkoa. Torria Lekerik Aiona. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko, alkate Andrea, eskerrik asko. Herritarrek eskatutako proposamenetako bat, parte hartze prozesuetan beti agertzen dena, asfaltoaren hobekuntzei buruzkoa da. Egiaztatu daiteke asfaltoa egoera txarrean dagoela, hainbat zulo eta arrakala baitaude udalerriko galtzadetan, eta horiek arriskutsuak dira gidarientzat, batez ere motorrean edo bizikletan doazenentzat. Igadura naturala, denboraren igarotzea eta mantentzelanik eza direla eta soladura hondatzen ari da. Egoera honen aurrean udaltalde popularretik uste dugu neurriak hartu behar direla asfaltatzearen mantenimendu hori hobetzeko. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak erabaki proposamen hau aurkeztu du. Lehenengoa, Getxoko udalak asfaltatzea hobetzeko neurriak sartzea eta bigarrenik mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Hasieran esan dugun bezala asfaltatzearen hobetzea hain zuzen ere herritarrek errepikatzen duten eskaera bada parte hartze prozesuetan. Eta gogoratu behar da, 2025ko aurrekontu parte hartzaileetan, bidegorriak, pasabideak eta bar asfaltatzea zegoela lehenengo 8 proposamenen artean eta bigarren fasera pasa ziren hoiek. Horrek erakusten du zeinen garrantzitsua den getxostarrentzat kontu hau. Badakitelako hobetu behar direla espaloiak eta asfaltatzea baita ere. Hala, 2025 amaieran gaude, eta gero jarriko ditugu gainera honen adibide gehiago.
Lizitazioak berrikusten egon gara eta ikusi dugu 2018ko abenduan bat atera zela asfaltatzea hobetzeko udalerrian. Esleitu zen eta egikaritu zen. Kontutan hartuta egunerokotasunean zer nolako frekuentziarekin egiten den, ikusi dugu udal gobernuak 6 urtetik gora behar izan dituela 2025ko martxora bitartean jarduketa hauek berriro lizitatzeko. Eta hola 8 kale berritu dira eta erretako edukiontzietako inguruak baita ere. Getxoko udalerriko pertsonek ez dute beste 6 urte behar asfaltatze guztia egiteko bere kaleetan. Eta behin edukiontziak erretxasari garela, udal talde honetatik berriro ere edukiontzi ignifugoak eskatu nahi ditugu. Askotariko kalteak daude gure kaleen pavimentuetan. Alde batetik, toki batzuetan lurra barrura eginda dago. Marbel gustatzen zaien entzat, blandoi hauek lakosa pertsonaiaren gorputza bezala dira. Arriskoa den hori. Eta blandoi hauetan, batez ere, euria egiten duenean, eta hau gainera adituek diote, are eta defizientzia gehiago geratzen dira pavimentoetan. Eta beraz, blandoi hauen kasuan, Aiboa kalean, Aretxeta, Bendaño, Avenida Leioa, Lorenzo Areiza, edo Aralar eta Ondun kaleen guruetxe arte horretan aurkitzen ditugu. Sokaboia ditugu, Goierri, Gobela ikastolan ondoan, Iturribideko pasabidean, Jata kalean, Joaquin Avellanon, Urkizu kalean, eta arrakalak ditugu baita ere Altube, Bidebarrieta, Gaztelumendi. Badakigu lizitazio berria dela, kale horretarako, duela gutxi gainera argitaratu dela, Maidaganen baita ere, Peña Santa Maria, edo Bilangoetan. Ezin duguna ulertu da nola esten asfaltatze hori hobetu Algortako etorbidean esate baterako, gasolinerara bitartean, Neguri etorbidean edo Gobelaurren. Beraz, hauek dira adibide batzuk, eta honek erakusten bestein zede zidia utzikeria daukan udal gobernuak egoera hobetzeko. Denboraren igaroarekin errepideak erabiltzen dira, klima bere eragina dauka, eta ondorioz errepideak narriatzen dira, eta ezinbestekoa da neurri zuzentzaileak hartzea hainbat arinen, eta ez arete hau egiten ari. Ulertezina da ikustean nola dauden eremu batzuk narriatuta urteak eta hilabeteak urtea daramatzatenak konpondu gabe. Hau oso arriskutsua da gidarientzat, batez ere motor gidarientzat edo bizikletan dabizanentzat. Horregatik mozio hau ekarri dugu benetako hobekuntzak egiteko eta ahalik eta hoberen gure kaleen asfaltatze lanetan. Herritarrek asko eskertuko lukate. Eskerrik asko, beste norbaitek? González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Moción que pretende transmitir. Alderdi Popularrak ekarritako mozio honetan berriro eman nahi da irudi hori, udalerria abandonatuta dagoela, eta irudi hori ez dator bat errealitatearekin, ez da datuekin edo plangintzarekin. Izan ere, udalak badauka plangintza bat alde batetik, legegintzaldi plan bat, 27 begira, eta bertan jarduketa handi guztiak ageri dira, herribideetako handienak, eta urteroko aurrekontuetan partida bereziak daude mantentzelanetarako, asfaltatzerako eta egiturak berritzeko. Plangintza hori existitzen da, honetzita dago, egikaritzen ari gara. Era berean, gogoratu behar dugu, aurtengo martxoan, 25ean hain zuzen ere, hainbat leku asfaltatzeko lanak hasi ziren, 400.000 euroko balioko kontratuaren baitan. Eta gaur egun jada badaukagu proposamen bat hori esleitzeko. Hau da, ez da proposamena, obrak hasiko dira. Eta jarduketa horietaz gain, beste eskuhartze integral batzuk egiten ari gara, Miramar kalean esate baterako, bertan, begiratokia hobetuko da, eta Kasune kalea ere asfaltatu egin zen 2023an, herritarrek eskatu ostean. Hau da, batxeak edo, narriadura daudenean esku hartzen dugu irizpide teknikoekin plangintza eginez, eta ez improvistatuz edo zerrenda generikoak jarraituz. Eta oso garrantzitsua da, ez da posible kale guztietan esku hartzea aldi berean, lehenik eta behin teknikoki ezinezkoa delako, bigarrenik ekonomikoki arduragabekeria delako, eta hirugarrenik
eskuartze bakoitzerako analisi bat behar delako, prebizioa behar direlako, eta bestelako partida behar direlako, eta kasu askotan kanalizazioak, drenajeak, eta irisgarritasuna hobetzeko aprobetxatu horregatik eta kontutan hartuta eremu konkretuak ez direla identifikatzen mozio honetan, eta indarran den plangintzari jaramonik egiten ez dionez, uste dugu abstenitu bar garela. Lanean jarraituko dugu zorroztasunez, irizpide teknikoekin, plangintza honetxita, eta hori da hain zuzen ere asfaltatzea hobetzeko modua. Improvisazioan erori gabe eta diagnostiko esagerotan erori gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Barañano jauna. Egunon guztioi. Bat gatoz erabat gure galtzaden egoera lehentasunezko gaia dela esatean. Mozioak ondo adierazten duen moduan gure herriko prozesu parte hartzaileek behin eta berriz errepikatzen dute herritarren eskaera hori. Gidariak, motorzaleak eta txirrindulariak arriskuan jartzen dituzten zuloak eta pitxadurak. Higadura naturalak eta prebentziozko mantentze lanik ezak egoera hori larriagotzen dute. Hala ere, gure taldeak ezin du proposamena aurkeztu bezala guztiz babestu. Mozio generiko egia da, ez dago neurri zehatzik. Zer hobekuntza zehatz proposatzen dituzue? Asfalto mota aldatu, gehiago iraun dezan ura hobeto azurgatzen duten eta euri garaietan metaketak saiesten dituzten nahaste porotsuak bezala? Ingurumenean inpaktu txikia eragiten duten soldaduraren aldeko apostua? CO2-ren emisioak murrizteko? Haien ekoizpenean eta mantentze lanetan, edo agian prebentzio inspekzioetan errefortzu bat narriaduari aurre hartzeko. Mozioak ez du aipatzen, imaginatu behar dugu eta honeklako osoko bilkura batean, non gure bizilagunen pultsikoari eta segurtasunari zuzenean eragiten dieten erabakiak hartzen diren, ambizio handiko proposamen zehatzak merezi ditugu, ez asmo adierazpenak. Gainera, gogora dezagun, azken urteotan partekatu dugun aurrekontu testuingurua talde popularrak 2004ko eta 2005ko udal aurrekontuak babestu ditu gobernu taldearekin batera, eta aurrekontu horietan 2003ko azarotik 1,5 euroren truke esleituko kontratu bat jasotzen da, hain zuzen ere, soldaduren mantentze lanetarako. Kontratu honek dagoeneko aurre ikusten ditu asfaltatze eta konpontze lanak, eta giltzarri dena. Bere pleguek aukera ematen dute legezko marginetan aldaketak egiteko, beti ere interes publikoan. Zergaitik ez proposatu kontratu hori zuzenketak berrikuntza zehatzak zertateko? Aipatu ditudanak kasu? Hori bai izango litzateke benetako hobekuntza. Getxoko beharrekin lerrokatuta eztabaidari ezer berririk ekartzen ez dioten mozio utzen beharrik gabe. Horregaitik guztiagatik, proposamenaren fondoa baloratu eta ulertzen dugu, baina zehaztasunik ezak eta jakinda beste era batera egin ahal zutela, onartu dituzten aurrekontuetan hain zuzen posizio argi batera garamatza. Abstenitu egingo gara bozketan. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea. Bueno, lo primero... Lehenik eta behin, aitortu beharra dugu asfaltatze lanek kezkatzen gaituztela eta zentzuz. Getxok pila bat galtzada dauzka asfaltatuta eta diagnostiko teknikoaren arabera 62.000 metro karratu inguruan, hau da 9% ingurua, berritzeko behar izanak ditu. Eta hori da benetako egoera eta zuek emandako abandono iruditik oso urrun dago. Hain zuzen ere horregatik egiten dira asfaltatze kanpainak, are gehiago. 2025ko ekitaldi honetakoa, aste honetan bertan esleitu da. Hain zuzen ere, ez da kasualitatea, aste hartan egin zen gobernu batzarrean. Eta 386.000 euroko inbertsioa egingo da, eta horrela berritu halko da 9.000 metro karratu inguruko soladura. Andres Larrazabalen, Arrigunaga, Gobela, Kalamuga, Mercedes, Noble Salcedo, Salzidu edo Teietzen. Kasu horietan guztietan, inventario batetik egin dugu hautaketa, eta ikusi da segiz beharrizanak, segiz inventario beharrizanak dituzten teknikarien ikuspegitik. Hau da, aparte 18 metro karratuko birjartze lanak egingo dira 52 edukiontziren inguruetan.
Kontu garrantzitsu bat, gehitzearren golpera 62.000 metro karratuak eraberritzeak 2,7 milioi eurotik gorako inbertzio eskatuko luke, eta hori ezinezkoa da. Ekitaldi bakarrean egitea beste udal inbertsio batzuk paralizatu gabe edo kudeaketan eraginkortasuna konprometitu gabe. Gainera, kanpaina hauetaz gain, badaukagu kontratu bat, mantentze lanetarako dena. 1,25 milioi euroko zuzkidura du eta 15 langile. Horrela, egunero batzeak, hundimientoak, sokaboiak konpon daitezke, asfaltatze kanpainen zain egon beharrean. Hau da, estrategia bat daukagu, kombinatu dena, etengabeko mantentzea, preventibo eta zuzentzailea, berriketa integral eta planifikatuak, diagnostiko teknikoaren arabera eta aurrekontuaren arabera. Horregatik guztiagatik, bat gatoz helburuarekin, argi dagoela lan egiten jarraitu behar dugula, baina ez gatoz bat diagnostikoarekin eta mozioaren planteamenduarekin ez delako islatzen egiten ari garen lana. Ez da kudeaketaren zorroztasuna, horregatik abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, Torrialek Erika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, guk esan dugu kasualitatearen ironia hori, plegu honen kasuan, urriko batzordean gure taldeak galdera bat egin zuelako. Plegu hauek martxoan hasi ziren idazten eta etzen normala hainbeste denbora hartzea. Gaurko egunez, kontratatzailearen profilan begitu dugu eta kasualitatez, plegu hau ez da agertu ere egiten, beste batzuk bai. Ez da gertzen adjudikatuta dagoen edo ez da gertu ere egiten kontratatzailearen profilean. Etengabeko mantentze lanak egiten direla, ez dakit. Joan zaitezte udalerritik paseatzera, duela urte bete baino gehiago salatu genuen zuloak zeudela Bizkergi kalean, poligonoan, eta momentuz hortxe jarraitzen dute. Eta esate baterako, fadurati pasatzen bazarete, ikusiko duzue paparkalekuaren irteeran, kafetegi ondoan, izugarrizko blandoi badagoela ui formakoa, eta zoritzarrez, bertatik ateratzen diren herritar guztiak ohitu egin dira, 100 pertsona hilean. Eta horrek hor darama 2 urte, gutxi gora bera. Eta inork ez du konpondu, beraz, kontziente naiz, faduran, eta bestakatz bada, aparkalekuak kendu nahi dituzuela, beraz, ziurrenik horren kontura, zinkin faduraren kontura aldatu nahiko duzue, fadurako eraikin nagusirako sarrera. Baina, hori beste akats bat da, beraz, adibidea jarri ditugu, baina joan zaitezte ikustera, paseatzera, eta hau ez da txoko kontua, kontu batzuk urtea dara matzate konpondu gabe, beraz, ulertzen dugu mantentze lana, zalantzan jartzeko modukoa dela, nik badakit, martxoaren 25ean bat lizitatu zela, 8 kaletarako lana lizitatu ziren, baina, zintzotasunez, zalantza teknikoak ez ditu zalantzan jartzen, baina daude kale pila bat, oso egoera txarrean daudena. 8 kale horiek, baino egoera okerragoan, beste zerez, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontra, ez daude, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta onda berrogeita bat garren puntura pasatuko gineateke, Popular Udal taldearen mozioa, hiri izaerako bide publikoetako trafiko erabilera eta segurtasunari buruzko udal ordenantza berriari buruzkoa. Zeinek Lortza jauna. Buenos días, muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno. Egunon, eskerrik asko, alkatesa jauna. Gure bide ordenantza 2001koa da. Gaur arte, ia 25 urte igaro dira, eta urte horietan errealitatea erabat aldatu da. Gaur egun 2001ean ez bezala, gero eta bide mota gehiago daude. Era berean, garraio bideak dibertsifikatu egin dira, gero eta bizikleta gehiago ikusten ditugu, eta mugikortasun pertsonaleko ibilgailuak, patinete elektrikoak deritzenak, ezagun egin dira.
Bestalde, zirkulazioko erregelamendu orokorrak eta ibilgailuen erregelamendu orokorrak funtsezko aldaketak izan dituzte. Gauza bera esan dezakegu trafikoko zuzendaritza nagusiak emandako beste arau batzuei buruz, hala ere 2001ko gure araudia ez dago eguneratuta azken legegintza aldaketekin eta gure gizartean nagusi diren gizarte realitateekin, herritarren segurtasuna bide gaietan gure helburutako bat izan behar da, eta horretarako herritarrek, udaltzainek eta ordenala publikoko gainerako indarrek argi izan behar dute araudia. Beraz, garrantzitsua da gure ordenantza eguneratzea, arlo horretan eragiten duten lege aldaketak eta gure udalerriko mugikortasunaren erabilera berrien errealitatea jaso ditzan. Funtsezkoa da bidegaintzaren legea osoa izatea, bidegaintzaren araudia azkar eta eraginkortasunez ezagutu ahal izateko. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak erabaki proposamen hau aurkezten du. Bat, herri barruko bide publikotako trafikoaren erabilaren eta segurtasunaren ordenantza eguneratzea, eta bi, udal komunikabideetan mozio honen berri ematea. Esaten nuen bezala, gure bide ordenantza 2001koa da, eta dakizuenez gure errealitatea guztiz bestelakoa da. Azken 25 orduetan gure garraio bideek eta erabilerek asko aldatu dira. Hala ere, ordenantza bera izaten jarraitzen dugu, kongresoak eta senatuak aldaketak sartu dituzte zirkulazio ordenantza orokorran eta ibilgailuen erregelamendu orokorran, baina hala ere guk ez dugu gauza bera egin. Adibidez, ordenantza honek esaten du beharrezkoa dela errealitatera moldatzea eta trafikoaren lege berrietara moldatzea baita 1990 eta 1992 dekretuak aintzat hartzen ditu. Horrek esan nahi du pasadan mendeko 80 eta 90 hamarkadetako ordenantzak erabiltzen ari garela. Baina horrez gain 2003ko beste ordenantza bat, edo beste lege bat aipatzen da. Gure ordenantza 2001koa da. Begiratzen ibil naiz, eta ez dut denbora nahikorik ikusi ditugun arau horiek guztiak aipatzeko. Gure ordenantzan gehitu beharko genituzken arau horiek. Gainera, txirrindularei dagozkienez, txirrindulariek ezin dute paraleloan zirkulatu gure ordenantzaren arabera. Horretaz gain, patinak, monopatinak eta antzekoak ezin daitezke erabili gure galtzadetan. Horrek esan nahi du, erabilera pertsonaleko ibilgailuak ezin direla gure galtzadetan eta bideetan erabiliz. Beraz, argi dago gure ordenantza zaharkituta gelditu dela. Gauzak asko aldatu dira. Ordenantza berriek bide motak edo zein ibilgailu motak bide horiek erabili ditzaketen hala ez esaten da. Beste hiri batzuetan ordenantzaren bidez 15 urtetik gora erabilera pertsonaleko ibilgailu horiek erabili daitezke, baina gure ordenantzaren arabera hori ez da hala, 2003ko ordenantza baten araberakoa delako. Askotan ere, ikus dezakegu bidegorrietan bizikleta asko daudela, baita trizikloak, txirrindulariak, umeekin edo transportinekin, gurpi aulkiak, txakurrak ere bizikletetan jarrita, eta totus revolutum hau areagotuz doa. Baina gure ordenantzak ez du horri buruz ezer esaten. Hemen segurtasunari buruz hitz egiten ari gara, eta baita adingabekoei buruzko segurtasunari buruz, beraz, bere bizikoa da neurriak hartzea. Arau asko daude zirkulazioa
normalizatu dutenak eta arautu dutenak, adibidez, eta arau horiek 2001-etik izugarri aldatu dira. Beraz, gure ordenantza errealitatera moldatu behar dugu. Bereziki nazio mailan ere arau horiek aldatu direnean, Sevilla, Logroño, Zaragoza, Valentzia eta beste hiri batzuetan ordenantzak eguneratu egin dira, batez ere patinetei dagokienez ere. Beraz, gure mugikortasun ordenantza eguneratu behar dugu. Ez dugu beldurra izan behar aldaketa horiek egitean, gure bizilagunetan eta polizia agentetan ere pentsatu behar dugu. 20 piku arau daude, gure ordenantzan eguneratu ez direnak. Bere bizikoa da, gauzak aldatzea, ordenantza bat behar dugu getxon, nola mugitu behar garen esaten duena. Denok argi izan dezagun. Beste norbaitek? Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa. La verdad es que es... Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi Popularreko ordezkaria entzun ondoren, egia zen ez dakit getxotarrak nola ateratzen diren kalera, badirudi arrisku handia baita dagoela. Baina hala ere gu ere ados gaude, ordenantza berria behar da, bizikletak, bidetako segurtasuna, mugikortasun jasangarria, eta baita erabilera pertsonaleko ibilgailuak erregulatzen dituenak. Ordenantza hau transversala izan behar da. Koordinazioa behar da kudeaketa, hirigintza, segurtasun, jasangarritasun eta mugikortasun arloekin. Honek esan nahi du lan asko egin beharko litzatekeela, hau ez dago legegintza ekitaldi honetan sartuta, eta beraz esfortzu handiak egin beharko lirateke. Errealistak izanez, erronka hau oso zaila izango litzateke ekitaldi honetan betearaztea. Mozioan aipatutako puntu askok erregulatuta daude Espainiako gobernuari esker. Badaude ibilgailuaren eta zirkulazioko erregelamendu orokorrak eta baita trafikoko zuzendaritza nagusiak orokorrak ezarritako ordenantza berriak. Beraz, lege esparru hori aplikatu eta sarri egiten da naiz eta gure ordenantza eguneratuta ez dagoen, horregatik abstenitu egingo gara. Gu ere ados gaude, aurrera egin behar dugu, eguneratu egin behar gara, baina uste dugu horretarako ikuspuntu zabalagoa behar dugula. Eta ez dela erabilera pertsonaleko ibilgailuetara bakarrik moldatu behar. Horretarako tresna tekniko eta juridiko guztiak behar ditugu. Aurrera egin behar dugu, baina modu errealista batean prozesu normalizatiboak zabaldu gabe. Bai, Ocio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Efectivamente, las modificaciones de la... Bai, argi dago, ordenantzak aldatu egin behar dira errealitate berrietara moldatzeko eta argi dago gure bideen ordenantza 2001-ekoa dela eta beraz berritu eta eguneratu egin behar dela gaurko errealitatera. Segurazki errealitate hori guk uste duguna baino arinago aldatzen da. Beraz, ados gaude eguneratze horrekin, baina uste dugu horretarako ordenak behar dela eta irizpide batzuk hartu behar direla kontuan. Momentu honetan hainbat prozesurekin aurrera egiten ari gara, bidegorreekin, trafikoa saihesteko edo murrizteko proiektuekin, eta baita emisio basuko guneak adibidez.
beharrezkoa da guzti horiek konsolidazea ordenantza berri bat atera aurretik. Horregatik ordena logiko hori jarraitu behar dugu. Zerbitzu teknikoek proiektu horiek bukatu behar dituzte eta gero gure helburuak ondo definitu ditugunean ordenantza berri bat eratu behar dugu. Gainera dakizuen bezala erabilera pertsonaleko ibilgailua galtzadatik joan daitezke, baina zehaztapen batzuen arabera. Horren inguruan badago estatu mailako araudi bat, eta hori indarrean dago eta hemen ere ezartzen da. Edonola ere, udal honek saio desberdinen bidez lanean dago mugikortasun jasangarri eta seguruagoa eskaintzeko. Romo, Neguri, Algortako etorbidean, Bidezabalko, Arrapaltan, edo Lekoetzeko Bidegorrian, Galean eta Abarretan, hainbat aldaketa sartu dira horiek seguruagoak eta erosoagoak izateko gure erabiltzen dituztenentzat. Beraz, gu lanean ari gara eta prozesu horiek lerrokatuta daudenean ordenantza, beharrezko ordenantza egite eguneratuko dugu. Horregatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, beste norbaitek? Elorza jauna? Mire, yo me alegro de que por lo menos reconozcan que... Bai, bueno, posten hau ikusteak gutxienez esaten duzuela ordenantza zarkituta dagoela. Baina EPI dagokienez 2001koa da gure ordenantza eta 2025ean gaude. Salmenta ambulantearekin gertatu zena gertatzen ari da orain. Ez dakit zein den zuen motorra, baina oso mantzoso azte. Lehenengo plazak jarriko ditu, gero bidegorriak, gero bide erosoagoak eta gero ordenantza. Baina badirudi hau alderantziz doala, ez da? Lehen da bizi esan behar dugu nola zirkulatu behar den eta gero beste amoldatuko dugu, ez? Hogeita bost edo 30 arau ikusi behar dituzue. Eta, bueno, esaten zaretenaren arabera estatu mailako araudi bat dagoenez, ez da beharrezkoa guk arau berriak sartzea, baina orduan zertarako balio dute gure arauek. 2024an señalizazioari buruz hitz egin genuen, gero badaude beste arau batzuk trafikoari buruz ez datozenak bat 2020ko arauekin. Baina udaltzaingoak eta herritarrek berri izan behar dute. Badirudi ez dugula denborarik izan 2001etik ordenantza berria egiteko. Ez dakitzen bat lan duzuen, baina niretzat gehiegi da 25 urte behar izatea ordenantza berri bat ateratzeko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta EH Bildu kontrakoak ez daude abstentzioak, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Honekin batera onda, 42. Puntura pasatuko gineateke, EH Bildu taldearen mozioa, Getxoko udaleko enplegu eskaintza publikoa hizkuntza eskubidea. Amaia. Baina zer gaiti? Bota azalpena. Barkatu. Bota azalpena Bildu zola jauna. Bai, menia portzen hain nintzen da. Bueno, gero esalduko ditut gure arrazoiak. Baina, bueno, mozioa babestu dugu, nahiz eta gure mozioa baino sinpleagoa izan, baina azkenean funtsezko helburuekin bat gatoz. Ja, 25 urte daramatzan ordenantza hori, eguneratzea beharrezkoa dela gaurko eguneko egoerara egokitzeko. Orain bai,
Orduan 152. puntura pasatuko gara, EH Bildu taldearen mozioa, Getxoko udaleko enplegu eskaintza, publikoan hizkuntza eskubideen bermea eta euskararen ofizialtasunaren errespetu eskatzeari buruzkoa. Hitza, Rodríguez jauna. Bai, Getxoko udalak, 85 lanpostu betetzeko enplegu eskaintza publikoa iragarri du aurten. Hala ere, aurkeztutako lanpostuen erdiari baino ez zaio ezarri euskararen ezagutza eskakizuna, eta horrek kezka handia sortu du herritarren eta langileen artean. Bizarralepoan euskara elkarteak, Bagara Nor euskaltzalen topaguneak eta LAB eta ELA sindikatuek publikoki salatu dute erabaki horrek udal administrazioan eta herritarren artean hizkuntza eskubideak urratzen dituela. Izan ere, gainontzeko lanpostuetan hizkuntza eskakizunak atzeratu egingo dira inolako bermeri gabe eta beste batzuei etzaie inolako eskakizunek ezarriko. Egoera horrek ondorio argia du. Euskara zartatua izatea zorte kontu bihurtzen da. Hori onartezina da administrazio publiko batean, eta zuzenean kolpatzen du hizkuntza berdintasunaren printzipio fundamentala. Gogorarazi behar da, hizkuntza eskubideak oinarrizko eskubideak direla, eta beraz, giza eskubideak ere badirela. Eskubideen artean ezin da mailaketarik egin, eskubide bat beste batean gainetik badago, orduan lehen mailako eta bigarren mailako eskubidea daude, eta beraz, eskubide batzuk ez dira osoko eskubideak. Nazioarteko zuzenbideak berak ezeztatzen du eskubide bat bata bestearen gainetik jartzea. Euskarak eta gaztelaniak ofizialtasun maila bera dute Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta ondorioz, administrazio publikoek bi hizkuntzetan arteko berdintasuna bermatzeko betebeharra dute. Horrek esan nahi du, herritar orok eskubidea duela bere hizkuntza hautuan hartatua izateko. Eta udal langile orok gaitasuna izan behar duela herritarren hizkuntza eskubide hori errespetatzeko. Getxoko udalak ezin du hizkuntza politikan atzera pausu koldarrik eman. Are gehiago, udal honek euskararen normalizazioa eta herritarren hizkuntza eskubideen bermea izan beharko lituzke bere jardunaren oinarri. Horregatik guztiagatik, Getxoko Euskal Herria Bildu udaltaldeak honako erabaki proposamenak aurkezten ditu. Bat, Getxoko udalak onartzen du hizkuntza eskubideak oinarrizko giza eskubideak direla eta beraz ezin dela onartu eskubideen arteko mailaketarik. Bi, udalak konpromiso hartzen du etorkizuneko enplegu deialdi guztietan hizkuntza eskakizunak derrigorrezko baldintza gisa txertatzeko, herritarren hizkuntza eskubideak erabat bermatzeko. Hiru, udalak bere gain hartuko du euskararen normalizazio plana eta euskararen ordenantza betearazteko eginkizuna, eta behar diren baliabideak jarriko ditu udal langile guztien euskalduntze eta alfabetatze prozesuak sendotzeko. Eta lau, udalak konpromiso hartzen du Getxoko herritar guztiei euskaraz eta gaztelaniaz hartatua izateko eskubidea bermatzeko udal zerbitzu guztietan. Segi. Vale. Bueno, aurreko puntuan ikusi dugun bezala... Bai, zeharkako bat daukagu. Hori uste nuen, baina... Campillo Anderea, irakurtzen bai, eskerrik asko Andrea.
EH Bilduren mozioaren erabaki proposamena ordezkatzeko transakzio zuzenketa proposatzen dugu, kasu honetan, hau aurkezten dugu Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak, Euskadiko Ezkerrak. Eta jartzen duguna zera da, bigarren puntua aldatuko genukela, da bigarren puntuan esango genuke. Udalak bere gain hartzen du, udal langileek hizkuntza eskakizuna ahalik eta azkarren lortzeko baliabideak jartzeko konpromisoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez dugun hartzen. Ez duzu egon hartzen, beraz defentsara pasatuko zara? Defentsara pasatuko dut. Ez dugun hartzen eta aprobetxatuko dut ere defentsan hasteko zuzenketa honekin nolabait deitzearren. Egia esateko aurreko eztabaida ikusita ez dakit ere nola uzartu zareten hau aurkeztera. Hori ja burutik ere ez zait pasatzen. A ber, zuek aurretik egin duzuena izan da justu euskararen kontrako legea aritu. Horren kontrako legearen kontra aritu zarete. Euskaren aldeko legearen kontra barkatu. Eta hizkuntz eskakizunek esan nahi duten edo bilatzen dituzten helburu guztien kontra aritu zarete. Ez hori bakarrik, euskararen kontrako oldarraldien protagonistek erabiltzen dituzten argudio guztiak zeuen ganatu dituzue zeureak eginez. Eta entzun izan ditugun gauzak entzun beharrekoak izan dira. Euskarak adibidez esan duzue, aukera berdintasuna oztopatzen duela. Entzun beharreko hori, eta ondoren entzun behar izan da, euskara defendatzen duzuela eta oso euskara zaretela. Eta adibide bezala jarri diguzue euskara meritoa dela. Euskara meritoa dela. Nik ez dakit, normalean lehen esan dizuegu, baina berriro esango dugu. Administrazioan lan egiteak ez da eskubide bat, lana izatea da eskubidea. Administrazioan sartzeko aukera berdintasuna bermatu behar da. Eta euskara jakitea erabat bermatuta dago pertsona guztietarako. Nahi duenak euskara jakin dezake. Ez duena nahi, ez. Baina horrek ere, muga batzuk edo ondorio batzuk dauzka. Nik administrazioan ezin dut lanik egin legelari modun, zuzenbediaz badut ikasi. Eta ez du balio esatea, sartuko naiz legelari modun lanitera, eta zuzenbidea ja aprobatuko dut ea 4 urte barru. Ez horrek ez du balio ezertarako, baina euskararako bai. Eta aurreko opeak ateatzeko denbora faltan ibili bezarete, zuen kudeaketa kontua da. Ezke hemen justo pleno honetan, askotan entzun izan dugu, udal gobernu honek gauzak planifikatu egiten dituela eta dena ondo kudeatzen duela. Eta hori entzun dugu pleno honetan. Pleno honetan. Gobernu taldeak egarri du bozkatzera puntu bat, eta batek kontra bozkatu eta bestea azten ditu da. Baina dena planifikatuta daukazue. Baina ez hori bakarrik. Euskararen kontrako oldarraldiarekin bat egiteko proposamen bat ekartzen duzuen hilabete berean, aurkezten diguzue udal hau euskalduntzeko edo euskara lan hizkuntza behartzeko euskara plana. Hori, baldin bada planifikazioa, ikusi beharko da. Behin da berriro esan dugu, euskara eta hizkuntza eskakizunen funtzioa maila handi batean, da euskara bultzatzea eta euskara indartzea. Euskara ez dalako gutxitua hola gauza gertatzen direlako, baizik eta euskara hizkuntza gutxitua baldin bada, da gaur egun oldarraldia protagonizatzen dituzten arbasoek ere euskararen kontrako eraso gogorrak izan zituztelako. Eta zuek hoiekin bat egin duzue. Eta ez hori bakarrik, euskarak ez defendatzea eta lehen hartu dituzuen erabakiak hau da, hizkuntza eskakizunak berandutzea, horrek dakarrena da zuek hainbestetan ahotan duzuen gure autogobernu famatua ez defendatzea. Zenolako autogobernu izango du herri honek bere hizkuntza babesteko eta bultzatzeko gai ez denean? Madriletik ezarritako epaile batik edo Madriletik etorritako sindikatu edo alderdi batek jartzen baldin badu kolokan herri honek hartutako erabakiak. Eta zuek, EAJ-koek, horren guztiekin ados egon zarete. Ez zaigu arraro egiten PPek euskararen kontra duen jarrera, edo ez zaigu arraro egiten PSek hartu duen jarrera. Batzuk
Zahartxoa gara, baina gogoratzen ditugu, bozka eskatzeko bazeudela gutun batzuk, bermatzen euskara ikasteko beharra etzela egongo. Horrekin egin duzue bat, orain, gaur. Euskara ikasteko edo euskaraz jakitea euskal administrazioan aritzeko edo Getxoko udaletxean aritzeko ez dela beharrezkoa esan duzue. Agian beharrezkoa izango da 2029 urtean, baina gaurkoz ez, meritotxo bat baldin baduzue. Ingelesa edo beste merito batzuen parean. Hori da zuek hartutako erabakia. Eta erabaki horrekin gainera, saiatu zarete guk erabaki horrekin, bukatzen ari naiz, saiatu zarete guk erabaki horrekin bat egitea. Erabat lotsagarria iruditzen zaigu, hartu zuen jarrera, hasieran eta orain. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, kontu aztertu aurretik, kontu garrantzitsu bat. Transakzional bat aurkeztu dugu guztiok batera, gobernu taldetik akordio arrazoitu eta eraikitzaile bat emateko eta gure realitate linguistikora egokituta. Helburu du formakuntza indartzea eta udal langileek eskatutako hizkuntza eskakizunak ahalik eta arinen lortzea. Eta uste dugu bideo zentzuduna dela, bideragarria da, hala eta guztiz ere Bildu talde proposatzaile modura erabaki du baztertzea eta beraz ez da aurrera aterako transakzionala. Baina ez dugu partekatzen. EAJak argi defendatu du ofizialtasuna eta guztion eskubide, hizkuntza eskubideak. Baina defendatzugu baita ere printzipioa guretzat ezinbestekoa dena eta publikoki esan izan dugu. Euskara babestea bai, baina hizkuntza askatasuna den kontra egin gabe, izan ere hizkuntza askatasuna orekatik eta inposiziorik ezetik eraikitzen da. Hala, esaten damen, derrigorrezko eskakizuna izatea euskara udaletxeko plaza guztieta kontutan izan gabe funtzioak, arreta maila eta legak eskatzen duen zerbait, hau da errealitate soziolinguistikoa kontutan hartzea udalerri bakoitzan, hau 11/2022ko legean eta 19/2024 dekretuan ez da jasotzen bertan malgutasunez egin behar dela esaten baita. Getxoren errealitate linguistikoa ez da beste udalerri batzuetakoa bezalakoa eta legeak behartzen gaitu hori kontutan aukitzen. Hala, honek bakarrik eragingo du plazak ustea estali gabe eta zerbitzu publikoek kalte egingo dieta ezin dugu ahaztu beste eskubide bat oinarrizkoa dena. Bildutik zera esan dute eta bat etor gaitezke eskubide bat dago aitortuta, lan publiko bat izateko, baina bai existitzen da gaitasunez eta erabatekotasunez eskubide horretara jotzeko aukera. Guk nahi duguna da jokabide honekin ez pentsatzea euskararen aurka gaudela, guk akordio bat saiatzeko esfortzua egin dugu eta transakzional arrazoizkoa aurkeztu da, baina hasierako planteamendua nahi duzu mantendu Bildutik, maximalista zarete ez da indarran den araudia betetzen, eta beraz gure taldeak ezin du babestu, gure botoa kontrakoa izango da, mozioaren kontrakoa, eta ez euskara defendatzen dugulako, baizik eta ezin egona eragiten digulako EAJaren inguruan edo alderdi sozialistaren inguruan esan denagatik euskarari dagokionez, uste dugu ez dela bidezko eta gainera gure eredua integratzailea eta errespetetsua da alderdi guztiekin, eskubide guztiekin. Baita justifikatu gabeko oztopen aurkako jarrerarekin. Eta zuek betatu nahi duzu funtzio publikorako sarbidea gure herriaren 60%-ari? Betatu nahi duzue baita ere hainbat eta hainbat enpresetako lanposturik lortu ezin izate administrazio publikorako lan egiten denean, esate baterako C bat, hizkuntza eskakizuna plegu guztietan justifikazio hori gabe eskatuta, hori zen nahi duzue, orduan enplegurako eskubidea mugatzen ari da, edo ez, guk benetan uste dugu hala dela. Eta kontutan izan behar dugu legezkotasuna, eta baita ere, udalerrian hitza garela. Aukerak prestakuntza nahi ditugu eta ergauzak erraztu eta ez inposatu eta uste dugu hori ze dela bidea. Izan ere uste dugu aurrera egin behar dugula eta hori ze erakusten egon gara. Eta gainera,
Kontua ez da bakoitza ze uste duen, baizik eta legeriak zer dion, eta gure exigentziak legearen gainetik doaz. Guk legezkotasuna defendatuko dugu, eta herritarrak baita ere. Maiganean jarri duzue kezka hori, elkarteak eskatuta daudela, euskal elkarteak, ez diogu ezetz, uste dugu kezka egon daitekela, edo eztabaida egon daitekela kontonen inguruan. Baina, esanten duguna da baita, izugarrizko kezka duela biztanleriaren zati handi batek EH Bilduk duen jarreraren inguruan kontonetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, euskara hizkuntza propio modura babestu eta sustatu behar da, baina inoiz ez inposatu realitate psikolinguistikoa aldatzeko sedez. Begira, azken asteotan ikusi dugu, adierazpen batzuk egin direla, gure inguruko pertsona batzuk alde batetik, Kutxabankeko presidenteak, Anton Arriola jaunak, aitortu zuen, hitzezit, faktore mugatzaia dela euskara profesionalak erakartzeko, orduan Espainiatik zein atzerritik. Eta Arriola berak ere, gu bezalaxe uste du Euskal Autonomia Erkidegoa oso toki erakargarria dela berton bizitza proiektua eraikitzeko, baina zailtasunak daude euskera tartean sartzen denean, handikapa litzateke esate baterako hezkuntza arloan. Beste pertsona ezagun batek EAJ-tik, Aldoni Handekoak bertatik, EITB-ko zuzendari moduan, Bilboko alkatetzako kabinetean egon zen, Azkuna Taresoren denporetan, gero komunikazio arduraduna izan zen lehendakaritzan, gero Euskaldunako zuzendari nagusia, orain ETB-ren zuzendari nagusia da. Pasaden martxotik Aldokoa jaunak esan zuen euskarak mugatu egin dezakela profesionalen aukeraketa. Beraz, Euskal Irrati Telebista Publikoko zuzendariak esan zuen euskararen normalizaziorako bidean, egon daitezkela muga batzuk, baina zentzurare badagoela esan zuen, nahi duguna esateko, berak esandako horri aurka egin bat zioten. Baina jaun Andreok, Aldekoa eta Arriola jaunek ez diote aurka egiten euskarari, profesionaltasunaren eta berdintasunen alde egiten baitute. Gizarteari uzten diegunean askatasunez aukeratzen hizkuntza, gaztelania aukeratzen dute. Eta ikasleen 60%ak deredu egin eta gero selektibitatea gaztelania egitea aukeratzen du. Eta hurrengo urteetan, azken finean, gaztelanien aldeko autua egongo da, baita ere, emaitza hobeak lortzen direlako. Euskara EAeko hizkuntza ofizialetako bat da, eta beraz sustatu eta babestu behar da, baina inoiz ez inposatu. Egin dezagun esfortzu bat, hizkuntzak inposizio ez bihurtzeko, eta norberak aukera dezala, zein hizkuntzatan hitz egin nahi duen benetako mapa linguistikoa lortzeko. Euskara exigitzeak getxorako opeetan ez da bidegabekeria hutsa, horrez gain, administrazioarentzat eta gizartearentzat oztopo da. Administrazio publiko zentzudun bareko oreka bilatu behar du kultur ondarearen eta euskararen sustapenean eta eraginkortasun eta ekitatean. Beraz, ez dugu inoiz onelakorik babestuko. Hizkuntza pertsonen gainetik jartzea ez dugu babestuko. Eta euskarari lehentasuna ematea, esperientzia atzean usteko eta pertsonen bizitza suntzitzeko. Bizi proiektu bat baino ez dutenean nahi. Horregatik, argi dagoen bezala, kontra bozkatuko dugu. Eta bide batez, ope hau lehen honetzi dena, ez da kezkagarria dena, zuek esaten duzun bezala. Guztiz kontrakoa, lasaitasunez hartu dute herritarrek, batzuk lanposture joalko dutelako eta beste batzuk plaza konsolidatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Campillo Andrea. Egunon barriro. Azken asteotan lep batzuk behin-behinan gelditu die, epaitegi batzuek larreitzat jodabielako euskararen ezagutza eskatzen dan lanpostuen portzentajien. Baina geusek bere izenagaz deitzu behar die. Hau hizkuntza eskubideen murrizketa bat da. Eta gure ustez, herri honen eskubide historiko eta nortasuren aurkako eraso zuzena da. Udal honetako EAJaren aldetik argita garbi esaten dugu, ez gauza doz pasetan dagoenagaz. Eta ez dugu onartuko Euskari normalizazioan atzera pausurik ez da eztabaida juridiko utze.
Euskarien sustraiz egindako kolpe politiko baten aurrien gauz, eta horrek, herritan askoren eskubide legitimoak arriskuen jartzen deuz. Euskara inoz ez da larrei, ez zertarako bez. Euskari ez zigortzen da nien, gure nortasun ez zigortzen da, gure familia hizkuntzi baztertzen da, nire ama hizkuntza baztertzen da, gure ama hizkuntza txikitzen da, gure ohiturak euskeraz lan, bizi eta disfrute ezinezkoa bihurtuz. Eta bai, badakigu badirela sektore politiko batzuk egoera hau interes politikoz erabiltzen dabiela. Euskararen aurkako diskurtso zarrak barriro ona erdira ekartzeko eta berpizteko. Baina hemen getzon ez gara horren konplize izango. Baina arduratzuak be bagara. Eta ez dugu gustora hitzen lepeko baldintza linguistikoak. Klaro ezetz, lege agindu bat da. Imperatibo legal edo jurisprudentziala, hobeto esan da. Eta hau ez da ausarta izetie edo ez izetie, arduratzue izetiegaz dator bat. Leponeri ezetz esatiek bere buelti edakar. Ez da doainik eitzen. Lanpostu bikoiztuak euki aldoguz. Langile eza funtsesko lanpostuetan. Erresponsabilitate legalak. Ausardia ondo dau, baina beste batek asumiduten dauenien, ez da? Guk neuri horrekatuak esaten duguz behar duguzela momentu honetan zezdekogu besterik. Euskara babesteko, zerbitzu publikoa arriskuen jarri barik hori garrantzitsue. Herritarrekin harreman zuzena euskara zemoteko hori be garantizetute eukitzeko. Eta garrantzitsuena, lanein toketan dan lekuen. Hau guztiz ikusitzen bat langileen zigurtasun egoerak iztie ekarri aldabela, eta deialdia bertan bera geratziek bere arriskoa dekola, hainbat lanpostu kubritu barik utziz, hori da EH Bilduk nahi da bena? Mobidu zuen parlamentarioak Madrilen, ze Madriletik dator erasoa. Ez getzotik, gu ez gara erasotzaileek. Eta EAJak zerrein deu, irtenbide bat aurkeztu, Eusko Legebiltzarrien lege proposamena, lepetan euskera babesteko eta prozesuei segurtasun juridiko handizau emoteko. Ezin gara ezer egin gabe geratu, baina zentzunez eta arduraz momentu bakoitzien. Eta arduratasunari beste buelta bat emonez. Getxo, gu lantzen ari gara euskera plana, aurkeztu duguna, plan hau ez da bulego baten eitzeko plan bat, ez da hor geratzeko kajoi baten, benetako jauzi kualitatiboa eitzeko tresna bat da. Eta helburu argize da, zamen bakarrik gauz titula eta ezberbaitzen. Pele bat, pele bi, pele iru, bai, eta pele hori ataten badugu noin dala 20 urte, eta zure ondoko ariz batzezun ulertzen ze 20 urtetan ez dozu erabili euskera, ba ez dozte zer esaten. Orduen, euskera planak bai bermatzen dauela euskera. Langile laguntza moteko euskera erabiltzeko, euskera ikasteko. Tituluan izakera hau, hori utxa hor ez geratzeko, gainditzeko. Benetako kalitatea erabilera bermatzeko. Eta politikarioen lidergo aktibo bat ere be sendotzeko. Arlo guztietan euskera normaltasunez erabilidadin. Beraz amaitzeko, euskara ez da negoziatzen. Euskara defendatu eitzen da. Eta hemen hola nengogu. Boska ezeskoa izan beharko da zuen mozioa ez delako errealista juridikoki. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bueno, nik uste dut EAJari nahiko zuzan diot. Soilik gogoratzea, Madrilen ez dut dira mugitu behar. Gasteizen ari dira mugitzen, eta arazoak hemen gertatzen dira. Eta zuek gaur egin duzuena da, Euskararen kontrako argudio guztiak zeuen ganatu. Zalantzan izan naz nola erantzun alderdi sozialistari. Entzundakoa erabat lotxagarria iruditzen zaidalako. Osea, alderatu ditu edo kontrajarri ditu Euskarak eta askatasuna. Euskara eta askatasuna. Eta berdintasun egoeretan esan digu, berdintasun egoeretan sartu zaitezke funtzio publikora. Baina ez edozein lanpostura, ni nire erabakiz, enuen legelari ikasi eta berez legelaria izateko baldintza dauka lanpostura ezin azoan, baina berdintasunean nago. Zeni bere momentuan autu bat egin nuen. Eta gaur egun, herri honetan 40 urte baino gazteago diren orok, ez badu euskeraz jakiten, hori bere gurasoekin itxegin beharko duen zerbait dela. Ze gobernu honek Eusko Jaurlaritzak jarri ditu euskaraz jakiteko baliabide asko. Asko, baina asko. Beraz, hori, erabaki horiek eta erabaki horien ondorioak ezin dituzte pairatu beste herritar batzuk edo administrazioak. Barreras injustifikadas esan duzue baitare. Nola injustifikada?
Nola justifikada da pertsona bakar baten oinarriko eskubideak bermatzea? Non dago justifikazio ezak kasu horretan? Osea, erabat, alderdi sozialistaren diskurtsoa erabat lotsagarria izan da, ez dut esango duela 20 urtekoa, baizik eta duela 50, 60, 100 urtekoa, gutxi gora bera. Peperengan, ez zaite zer arraroa iruditzen, eta ekarri dituena aipamen bat bankeroa eta beste Andoni aldekoa, ez dakit noiz ikasi zuen euskera Andoni aldekoak. Baina, nik ezagutzen dut, baina beste hainbat aipamen egon daitezke euskararen alde, beraz, aipamen horiek ez dute zer esaten. Hori bai, gauza bat esango izuet, aukeratzeko, hizkuntz bat aukeratzeko erabakarra dago, eta da hizkuntz biak jakitea. Ezin duzu euskara aukeratu, erle bakarra baldin bazara. Y ahora te lo voy a decir en idioma carpetobetónico. Solo hay una forma de aprender. Aukeratzeko modua da jakitea, bi hizkuntza jakitea, biak espadakizkizu ezin duzu aukeratu. Eta pertsonak administrazioarekin erlazionatzen dira arlo guztietan eta arloietan guztietan aitortu behar zaie eta bermatu behar zaie hizkuntza eskubidea. Hizkuntza eskubideak ez daude errealitatea bermatzeko. Ez daude horretarako, hizkuntza eskubideak daude, hizkuntza eskakizuna barkatu daude, euskara bultzatzeko. Zuen arbasoek euskararen kontrako eraso zuzenak egin zituztelako. Eta zuek oraindik ere horretan ari zarete. Beraz, euskara ez da ondare kultural soil bat, euskara gure hizkuntza da. Zuek galeratzen diguzuena. Eta aipatu duzu, bermatu behar dela lanean ez dela hizkuntza inposaketarik izango, zaitezte lanean. Ze hemen beharrezkoa den gauza bakarra da gaztelania jakitea. Hori bai dela beharrezkoa administrazioa lan egiteko lanpostu guztietan. Eta gaur egun, Euskadin, herritar guztiek ez dakite gaztelania. Orduan, zer egiten du horrekin? Hor ere, badago diskriminazio bat, baina diskriminazio horrek ez zaituek eskatzen. Rodríguez jauna, denbora larra maitu zaitu. Gure ustez, euskararen kontrakoa oso ageria da, eta zuek hartutako erabakia lotsagarri iruditzen zaigu, behin edarrio esan behar dizuegu. Beste norbaitek, bozketara pasatuko gara beraz, mozioaren aldeko bozkak, Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleakoak ditugu. Tonez beste, 153. puntura pasatuko ginateke, Bildu udaltaldearen mozioa trafiko ordenantza eguneratzeko buruzkoa. Zeinek, Bildosora jauna? Bai. Gitxoko udalek 2001an onartu zuen trafikoaren, erabiltzaileen eta segurtasunaren ordenantza. Ia 24 urte igaro dira ordutik eta testuak ez du gaur egungo mugikortasunaren, teknologiaren eta ingurumenaren errealitatea islatzen. Garai hartan kotxea erdigunean zegoen eta gaur egun mugikortasuna beste parametro batzuen arabera ulertzen da. Jasangarritasuna, segurtasuna, irisgarritasuna eta espazio publikoaren erabilera orekatua. Ordenantzak ez ditu aipatzen gaur egun oinarrizkoak diren hainbat alderdi. Bizikleten zirkulazioaren arauak eta lehentasunak, bidegorri sarearen garapena, patinete elektrikoaren eta ibilgailu arinen erabilera, ibilgailu elektrikoentzako kargaguneak edota mugikortasun murriztuko pertsonen eskubideak. Ez du jorratzen gainera, emisio gutxiko eremuak, ingurumenaren babesa edo bide segurtasunaren hezkuntza bezalako gaiak. Bestalde, indarrean dagoen ordenantzan oinezkoentzako eremuei buruzko araudia ere zaharkituta dago. Oinezkoentzako esparruak soilik aipatzen dira, baina ez aintzat hartzen espazio partekatuen kontzeptua, non oinezkoak, bizikletek eta ibilgailuek errespetuzkoa eta abiadura basuko elkar bizitza izan behar duten. Ez da jasotzen ere irisgarritasuna bermatzeko ikuspegirik, ez da udal planteamendurik, hala nola mugikortasun jasangarrien planarekin edo hiri antolamenduko plan orokorrarekin, koherentzia juridiko eta estrategikoa ziurtatzeko neurririk ere. Beste udalerri batzuek, hala nola Gasteizek, urratz garrantzitsuak egin dituzte arlo honetan. Gasteizko udala 2013ko ordenantza zaharra eguneratu zuen 2024an mugikortasun jasangarrien ikuspegian oinarritutako ordenantza berria onartuz. Gainera, alkate dekretu bidez ezarri dituzte bizikleten zirkulaziorako ordutegi murrizketak
oinezkoen eremuetan, espazio publikoa erabilera orekatua eta segurtasuna edo segurua bermatzeko. Horrek erakusten du posible dela ikuspegi estrategiko eta berritzailea izatea udal mailan. Getxo ezin da atzean geratu. Gure udalerria egunean jarri behar da mugikortasunaren erronka berri aurre egiteko. Klima aldaketaren aurkako borroka, kutsadura akustiko eta atmosferikoen murrizketa, oinezko eta txerrindoleen segurtasuna eta herritarren bizikalitatea hobetzea. Horretarako, ezinbestekoa da 2001ko ordenantza berrikustea ikuspegi tekniko, juridiko eta sozial eguneratu batetik. Horregatik guztiagatik, horrengoa eskatzen diogu Getxoko udalbaltzari. Bat, Getxoko udalak trafikoaren eta mugikortasunaren ordenantza berritzeko lantaldea sortzea, udaltalde politikoek eta mugikortasun jasangarrian arloko elkarte eta eragileek parte har dezaten. Bi, lantaldea 2001ko ordenantza berrikusi eta eguneratzeko oinarri juridiko eta teknikoa prestatzea mugikortasun jasangarrien printzipioetan oinarrituta. Eta hiru, ordenantza berriaren tramitazioa 2026ko udalegutagian sartzeko eta behar diren baliabide ekonomiko eta teknikoak aurre ikusteko. Bai. Getxoko ordenantza zaharkitua eguneratzearen beharra ez da soilik legegintzarik eta bat. Gaur egun bizi dugun mugikortasun egoerari aurre egiteko funtsezko eraldaketa bat da. Eta udalak pausoa eman behar du bai ala bai. Bitxia da ere udal gobernuan PPrekin batera apo berri bat onartzea eta prest ez izatea benetan plan horri erantzungo dion ordenantza bat. Hau ez dugu inondik inora logikoa ikusten, baina udal gobernuaren planifikatzeko ahalmena ezagututa ez gaitu harritzen. Izan ere, PGU berriak Getxorako hiri inklusiboa, jasangarria eta erresilientea helburu duela azpimarratzen du, baina gero, daukan ordenantza lehen esan bezala Pleistozenoko arauetan oinarrituta dago. Mugikortasun jasangarriari kasu egiten, arartekoak adierazizioan Getxo bezalako hiriei adierazizien, ZB erregulazioa ahalik eta laster ezarri barko luketela eta beraz, hau kontuan izan da, ez da ulertzen, 2025an oraindik ere, ez izatea mai gainean ordenantza eguneratzeko proposamenik, egungo bai lege eta bai eskariari eta bai egoerari erantzungo dionik. Horrekin batera, errepikatu beharra dago, gaur egungo trafiko araudiak ez dela herritarren mugikortasuna benetako egunerokoan oinarritzen eta kotxearen ikuspegitik eraikitako ordenantza dugu gura. Hori aldatu beharra dago, mugikortasuna ez da soilik mugimendua ibilgailuekin, baizik eta bizitza herriaren parte da. Herritarren segurtasuna, ibilbideen irisgarritasuna eta abiadura basuko espazio partekatuak arautu gabe usteak arriskua sor ditzake. Azkenik, parte hartzea eta gardentasuna ezin dira utzi bigarren mailan. Lantalde bat sortzea ez da prozedura burokratiko bat, herritarren konfiantza eta eragileen inplikazioa erekiko dituen mekanismo bizia dela uste dugu. Horrela, ordenantza ez da udalbaltza batean hartutako erabakia izango, baizik eta komunitate zabalago baten jarduera kolektiboa. Eta beraz, laburbilduz, uste dugu heldu dela behingoz eguneratzeko ordua eta ez atzean geratzeko. Ordenantza zaharkitu honek arriskua ekartzen du, bai estrategikoki, bai legalki eta bai sozialki. Erronka handi bat da, baina baita aukera parega bat, udalari herritarren bizitza eta hiriaren jasangarritasuna benetan aldatzeko. Izan ere, lehen aipatu dira, hanbat legek arautzen dutela egungo mugikortasuna, baina legeak begiratuta, badugu trafikoari ibilgailuen zirkulazio eta bide segurtasunari buruzko legea, zirkulazio araudi orokorra, ibilgailuen araudi orokorra, gidarien araudi orokorra, autonomia erkidegoko bide segurtasunari edo mugikortasuneko buruzko araudia, hau da, hainbat eta hainbat lege ikusi behar ditu, lehen PPko bozeramaileak esan bezala, ezin gara egon horien legen menpe eta eraiki behar dugu benetan araudi bat gure herrian aplikatuko dena. Beste norbaitek? Hitza? Diaz Anderea? Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, aitortu nahi dugu Bilduren mozioan planteatutako kontuak,
gobernura gehiago hurbiltzen direla aurreko kasuan ez bezala. Mugikortasun, iraunkortasuna, Gasteizena adibidean esate baterako, egoki dauna ekartzea, ezta? Hirietan trafikoa mugatu da, oinezko hilentasuna eman, bizikleta eta garraio publikoa bultzatu. Arestian esan bezala ordenantza bat, trafiko ordenantza kasu honetan eguneratzea lan handia da, zeharkako lana da, hainbat udalarlori eragiten diena, hirigintza, jasangarritasuna, segurtasuna parte hartzea, eta baliabide tekniko asko behar dira, denbora asko. Realistak izan behar gara, ez dago legegintzaldi planean, eta aurrekontuen negoziazioa ere kontutan izan da, ezingo dugu 2026an lan hau egin eta beste konpromiso normatibo batzuk, alde batera utzi, hala eta guztiz ere, legegintzaldi honetan, hau egingo ez badugu ere, honek ez du esan nahi, getxon lanik egingo ez duguna, gainera Gasteizeko araudian esate baterako, getxon egiten du gauza asko, abiadura mugitzea, hiriguneetan, oinezko mugikortasuna eta bizikleta bidezkoa sustatzea bidegorriak eta espaloiak eginez, bibilbideak hobetuz, eta bidegorri sarea zabaldu dugu eta konektatu egin dugu udalerriko puntu desberdinetatik. Gainera, orain gutxi, behin betiko onespena eman zaio APOari. Bertako justifikazio dokumentuan mugikortasun jasangarria izango da gure hiri ereduaren ardatz. Plan orokor honetan, hainbat elementu ageri dira, trafiko ordenantza haratago doazenak esate baterako, mugikortasun alternatiboko sistema orokorra, sare interkonektatuekin, hirigune zein urbanizazinen artean, zein oinezkoentzako ibilbideak, arrapalak, eskailera mekanikoak irisgarritasuna bermatzeko, bestalde, bidegorriak eta oinezkoentzako bideak integratu egingo dira sistema foral eta municipalekin, eta hirigunak konektatuta geratuko dira, eta horiez gain hainbat esku hartze egin ditugu legegintzaldi planaren baitan, egikaritu dira jada, edo martxan dira, esate baterako Eduardo Koste kalean, kale nagusian, Masimo Agirre auzoan, eta, bidegorri sarea begietan zabaldu da. Honek erakusten duena da proiektu aurrera egiten ari dela. Mugikortasun eredu jasangarriago, seguruago, abegikorrago baterantz. Eta, ordenantza berri bat momentu honetan egin ezin badugu ere, egiten ari gara lana. Beraz, helburuak partekatzen ditugu, baina esan barra dugu baita ere, tresna horren nondinorako guztiak ez ditugula babesten, ez behintzat parte hartzea ez dugu ikusten jerarkizatutako orden horretan. Eta momentu honetan ez dugulako nahi, baizik eta emandako arrazoiengatik ezin dugu egutegi bat eman, eta horregatik abstenitu egingo gara proposamen honekiko. Beste norbaitek, Melorce jauna. Sí, antes de que se me olvide... Ahaztu aurretik. Bilduko bozeramaileak emandako dokumentazioak harrituta utzi nau, 1000 lege daudela? Ez dakit ondo itzuli duten, baina zuk esan dozu, gu gure ordenantza egin dezakegula, eta behar bat ez diat ondo itzuli, baina ni harrituta geratu naiz. Espero dut ala ez izatea. Baina, bozeramaile sozialistari zer esan? Hurbilago dago Bilduren moziotik gureti baina enau harritzen. Eta argi dagoen bezala, Bildurekin hobeto eramaten da, beste batzuekin baino. Bilduren moziora bueltatuz. Zer kezkatzen gaitu? Desektualizatzeko, deseguneratuta dagoen ordenantzaten aurren gaude, obsoletoa. Eta zentratuko naiz zure argudioetan. Lehenik eta behin, 3. puntua erabat ados gaude. Udalegutegian sartu beharko litzateke ordenantzaren elaborazio hau. Eta baliabide ekonomikoen eskaeraren inguruan, esan behar dizuet, gobernu taldeak baliabideak aurkitzen dituela nahi duen horretarako. Eta aurrekontuetan gauza bera. Zuen lehenengo puntuan eskatzen duzu udalak sor dezala lantalde bat, ordenantza erreformatzeko baina parte hartze zabalarekin.
nik uste dut ez gaudela horren kontra, parte hartze hori bermatzaren kontra, baina ez ahaztu parte hartze bideoileia da existitzen direla inongo talderi sortzeko beharrik gabe. Eta, bueno, ordenantzen emendakinak aurkez ditzakegu, batzordetan, osoko bilkuran baita ere, eta bestala ordenantzak ere, jendartean erakusten dira, alegazioak aurkeztu ahal izateko. Besterik gabe. Lantalde bat sortzea oso ondo egon daiteke, baina parte hartzea jada aurre ikusten da talde hori sortu gabe ere. Eta diotsut hau, zuk badakizulako, eta nik bezain ondo dakizulako, udal honetan lantaldea sortzen hasten direnean, ez dakigu zer gertatzen den, baina inoiz ez dira helburua betetzera iristen, eta berriro diot. Ni honekin geratu naiz. San Nikolasko etxearekin zenbat daramagu zain? Urte bete? Parte hartze prozesuaren emaitzen zain? Hemen gaude oraindik. Ez dakit zeren zain zaudeten, ahaztu egingo zaigu zertaz ari garen, eta gero ezin ondoriorik atera. Benetan fedeitsua duzue, gobernu talde honetan, eta nik hori planteatuko nuke beste modu batera. Aipatzen duzue baita ere mugikortasun jasangarriaren printzipioak aintzat hartu behar direla. Bat nator, baina ñabardura pare bat, ezinbestekoa direnak. Ordenantzan legezko aldaketak jaso beharko ditu. Udalaz gaindiko araudiak eta lega kontutan hartun. Baina kontutan izan ordenantza bat horrela egiten badugu gero epaitegietan aurkara daitekela. Garrantzitsuena, mugikortasun jasangarria inoiz ezingo da pertsonek mugitzeko aukeratarako duten askatasunaren aurka egon. Eta badakigu ezinbesteko dela ordenantza eguneratza, baina aurreko guztiatik azpeniku gara. Beste norbaitek? Ez? Bildesola jauna? Bai, labur batean azaltzeko, ez naiz ondo azaldu den legeen kontuarekin. Esan nahi nuen gaur egun, zuk lehen esan bezala, jendeak herri barneko mugikortasunaren inguruan zeo zer jakinei balin badu jo behar ditu lege askotara. Eta nik proposatzen nuen ordenantza batean dena barne sartzea eta horrekin hurbiltasuna sortzea ordenantzaren arira. Bai. Eta gero, bueno, espero nuen gure akordio puntatera lotzea Alderdi Popularra, behintzat alde ez bozkatzeko. Guk ordea, helburu berdina daukagunez, aldo bozkatu dizuegu mozio horri. Eta, bueno, ya, pasando al castellano... Komentatzagatik. Hemen entzun dut, legegintzaldi honetan ordenantza hau ezin dela egin, eta benetan, harrituta geratu naiz kontu honekin izan ere, apo bat onetsi duzue, hain zuzen ere, eta nik uste dut horrek ordenantza bat eraman behar duela berekin. Izan ere, apo horrek berritasunak ekarriko baditu, mugikortasun ordenantza bat beharko genuke oso garrantzitsua litzateke eguneratuta izatea eta mai gainean. Izan ere, ikusita ordenantzak onesteko zenbaterainoko abiadura dagun behar bada 2047 izango dugu trafiko ordenantza eta errealitatea ez da bertan islatuko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gineateke. Aldeko bozkak, EH Bildukoak, kontra, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, Ozi Anderea. Bai, azalpena emango dut, bai. Bueno, PPek aurkeztutako aurreko mozioan emandako azalpenarekin gelditzen gara, bat gatoz ordenantza berrikusteko eta guneratzeko beharrarekin, baina azaldu dugun bezala, uste dugu lan hau egin behar dela martxan dauden mugikortasun irisgarritasuneko eta emisio basuko eremuetako proiektuak teknikoki itxita daudenean. Holan, udalerriaren ikuspegi orokor eta ordenatuarekin. Horregatik, funtzean bat etorriz, baina ez denboran, ez plantamenduan, gure taldea abstenitu eginda. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, hurrengo puntura pasatuko gineateke, 154. puntura.
Bildu taldearen mozioa Musikebarriko ambiguaren lizitazio prozesua hasteari buruzkoa. Bai, zure txan da. Zelaia, Bilbao esan behar nizun, Zelaia Anderea. Egunon guztiei. Musikabarri 2019an martzan jarri zenetik, eraikinean 3 anbigu daude, kontzertuak eta ikuskizunak egiten diren aretoen inguruan kokatuta. Espazio horiek prest daude erabilera publikora irekitzeko. Hala ere, Musikebarri ireki zenetik 6 urte igaro direnean, espazio horiek oraindik itxita eta erabilererik gabe jarraitzen dute. Izan ere, gaur egun, kontzertuetan ikusleek kanpotik ekartzen dituzte edariak, eta langileek plastikozko edalontziak banatzen dituzte beira ez sartzeko. Horrek erakusten du ez dagoela inolako zerbitzu egiturarik, naiz eta horretarako espazio egokiak egon. Bestalde, udal gobernuak antolatutako ekitaldi instituzionaletan, sari banaketetan, aurkezpenetan eta atzekoetan, anbigu horiek erabiltzen dira luntz eta harrera puntualetarako. Hau da, espazioek erabilera dute, baina ez dago kudeak eta egonkorrarik eta publiko zabalari irekita egoteko prozedurarik. Inbertsio publiko egina dago, espazioak amaituta daude eta espazio hauek urteetan utzik mantentzeak ez du zentzurik ez ekonomikoki, ez sozialki eta ez da bateragarria kudeak eta publiko arduratsuarekin. Honegatik guztiagatik, Getxoko EH Bildu udal taldeak honako akordio puntua proposatzen du. Getxoko udalak Musikebarri anbiguen kudeaketarako lizitazio prozesua berehala abiaraztea eta prozesuaren inguruko informazio eguneratua dagokion udal batzordeari helaraztea. Defentsara? Bai, defentsara pasako naiz. Mozioan esaten den bezala, eta denok dakigun bezala, Musikebarri ireki zenetik 6 urte igaro dira. Ordutik ona, kultura espazio honen helburua argia izan da, udal gobernuak hainbat alditan adierazi duen bezala, Getxon kulturaren erreferente nagusia izatea, jarduera artistikoak, hezitzaileak, eta sozialak biltzen dituen eraikin bizia izatea, herritarrek kulturaz modu integralean gozatzeko leku bat izatea. Horregatik, modu integral horretan gozatzeko aukera izateko, bertan proiektatu ziren hainbat espazio osagarri. Tartean, anbigutzat pentsatutako 3 gune. Kultura esperientzia ez egin soilik eszenatokian geratzen zen ordura mugatu. Espazio horiek ez dira ideia abstraktu bat, erakita bait daude. Hala ere, 6 urte lehen ezan dugun bezala, 6 urtez ez dira inoiz ireki, 6 urtez itxita daramatzate, eta ez da ezer egin martzan jartzeko. 6 urte luzetan ez dira ireki, ez zerbitzu bat emateko, ez herritarrentzat, ez programazioaren parte moduan. Denbora tarte horretan ekitaldiak izan dira, antzerkiak, musika, eta jendeak, herritarrek ez dute sekula zerbitzua martzan ikusi. Honek ezan nahi du, Musikebarrira ikuskizun batera joaten den jendeak ez duela leku txiki bat ere momentu baten edari bat hartzeko. Horrekin ere, batzuetan, plastikozko edalontziak banatu izan dira, jendeak kanpotik botilak ekartzen dituelako. Hori ez da erosoa, ez da praktikoa, eta ez du bat ere ematen kultur espazio moderno baten irudia. Horrek zer esan nahi du? Hasteko, egindako inbertsioa ez dela erabiltzen, erekin bat espazio bat eraikitzea ez da txantza bat, proiektu teknikoak, instalazioak, akabarak, materialak, milaka euro, herritarrek ordenutako aurrekontu publikotik ataratakoak. Inbertsioari egin zen Musikebarri kulturaren erdigune sendoa izan zedin, eta esperientzia kulturala
ez izateko soilik eszenatukiko maneldietara mugatu, baina ibertzio hori, egin eta gero, espazioa itzita ustea da benetan zentzu gabeko gauza bat. Gure diruarekin sortu zen baliabide bat, ez erabiltzea. Ze azken finean, azpiegitura publiko bat egitea ez da nahikoa. Egin dena kudeatu egin behar da. Eta gainera, argi gelitu da espazio hori erabil daitezkela, espazio horiek, udalak berak erabiltzen baititu ekitaldi berezien egunetan. Beraz badakigu martzan jar daitezkela. Orduan galdera da. Zergatik egoten dira erabiltzeko moduan gobernuaren ekitaldietarako, baina ez herritarrentzat. Guk hori ez dugu ulertzen. Argi dago, kudeak eta falta bategatik dela. Horregatik eskatzen dugu, pausu bat ematea, eta espazio hori kudeatzeko prozesua abiarazi dadila. Lizitazioa egin, plan bat jarri, ambiguak irekitzea. Azken batean, eta horretan ados gaude, musika barri herritarrentzako egin bazen, logikoena da, barruko espazio guztiak jendearen eskura jartzea. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Gilago Andrea? Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Lo primero que queremos decir es que entendemos la intención. Lehenik eta behin ulertzen dugu mozio honen helburua, musika barri, kultura zentro garrantzitsua da, eta hori dinamizatzeko aztertu egin behar da zer egin alden. Mozioak iradokitzen duen bezain eraza, ez da horren bere alakoa ere. Beraz, baliabide publikoa konprometitu aurretik, baloratu beharreko hainbat zalantza garrantzitsu sortzen zaizkigu. En primer lugar, la actividad del ambigu sería necesariamente esporádica. Ambiguaren erabilera noizbehinkakoa izango litzateke eta ordutegira murriztuko litzateke kultura ekitaldien ordutegira. Hau ez da oso handia, eta ordua zein da honen eramangarritasun ekonomikoa. Lehendabizi aztertu egin beharko litzateke proiektu hau jasangarria izango litzateken ala ez. Izan ere beste eremu batzuetan gertatu da zentzurik ez izatea halako proiektu batek. Gainera badaude zenbait ikuskizun, luzeagoak direnak, eta egia da ez duela zentzurik zentroaren barruan zerbitzurik ez eskaintzea. Baina horren irtenbidea ez da lizitazio bat egitea, barne zirkuitoak, ordutegiak eta ohitura kulturalekin duten bateragarritasuna ikasi eta aztertu behar dira beste batzuen artean. Gainera ere aztertu behar dugu udalak zer nahi dugu ambigu bat ikuskizunen orduetan bakarrik irekitzen dena, zerbitzu puntual bat nahi dugu, programazioaren araberakoa den ordutegi bat. Momentu honetan ez dakigu zer nahi dugun, zein den eskaini nahi dugun eredua, beraz, lizitaziora ateratzea ez da ideia ona, gure ustez. Beraz, proposamen hau interesgarria. Bai. Bai. Ez dut uste, baina bai. Vale, ondo. Beraz, uste dugu mozio hau edo proposamen hau interesgarria izan daitekela, baina lehendabizi azterketa bat egin behar dela dugun tresnak eta abar kontuan izanik, inpaktuaren analizi bat egin gabe ezin da
proposamen errealista bat izan, horregatik abstenitu egingo gara. Gu ere ados gaude, espazio hau erabili egin behar da, baina musika barri ireki ahal izateko irtenbide luzeak behar ditugu eta ez puntualak. González del Valle, Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk ez dugu ulertzen zelan musika barri, itxita dagoen. Azalera handiak dira eta ez dira ezertarako erabiltzen, hasieran bertan ostalaritza zerbitzu bat eskaini nahi zen. Udalaren webguneak dioenaren arabera, behin eta berriz ere gobernu taldeak herritarrak engainatzen ditu. Ez da ambiguetan bakarrik gertatzen, zinemekin ere gertatzen da. Proiektore bat erosi zen, eta proiektori hori garestiagoa zen gero jaso genuena baino. Zergaitik gertatu zen ala ez dakigu, eta oraindik ez da argitu. Gu ere ados gaude, ostalaritza zerbitzu bat eskaini beharko litzateke erabilera gabe dauden 100 metro karratu horietan. Webgunean esaten da Bizkaiako bigarren eremu handiena dela eserleku zenbakiari dagokionez, edo kopuruari dagokionez. Hala ere bertan ez da esaten erabilerarik gabe dagoela. Adibidez, pertsona batek kongresu edo ekitaldi bat egin nahi du eremu horretan, eta gero publikoari edari bat eskaini nahi dio. Ezin da ala egin ez dagoelako halako zerbitzurik eremuan. Hau ez da gertatzen udal ekitaldi bat denean. Hala ere ez dugu uste lizitazio bat beharrezkoa denik zerbitzua eskaintzeko. Kontratu txikiago batekin nahikoa izango litzateke, ekitaldietan edo kontratatutako ordutegietan bakarrik irekita egongo litzatekelako. Ambigu hauek 6 urte daramatzate irekita erabiltzeko prest. Badago ordenantza bat non eremu horien alokairua definitzen den. Beraz, argi dago Alderdi Popularrak ez duela nahi ambigu horien erabilera lizitaziora ateratzea. Kontratu txikiago batekin egitearen alde gaude. Baina, ez badago argi eremu hauek ondo erabili ahal diren ala ez, orduan zergaitik eskaintzen da webgunean. Ez bada errealista, orduan webgunean esaten dena ere ez da errealista eta beraz aldatu egin beharko litzateke. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Para situar el debate... Eztabaida hau kokatzeko beharrezkoa da zerbait gogoraraztea. Pandemian zehar gertatutakoak eragin handia izan zuen ambiguen egoeran. Momentu honetan, oraindik ezin dira guztiz erabili. 6 urte horietan zehar osasun egoera bat egon zen, zeinak ez gintuen hori erabiltzera ahalbidetzen. Orduan, eskaera eta ekonomia egoera kontuan hartu behar dugu, probak egiten ari gara eta esparrua ondo ezarri behar dugu, ondo funtzionatzen duen zerbitzu bat eskaini ahal izateko. Lehenengo bere erabilera definitu behar da eta erregulazio akordioa eguneratu behar da. Hori gabe ezingo litzateke lizitazio serio bat eskaini edo atera. Mozio honetan lizitazioa berehala egitea eskatzen da, baina hori ezin daiteke egin.
Gu ados gaude eremu horiek erabiltzarekin, baina arazo handiak egon ahalko litzatezke horiek lizitaziora ateraz gero ez daudelako prest. Eskerrik asko. Norbait gehiago? Bai, Zelai Andrea. Bai, bueno, entzundako guztiarekin zalantza bat sortu zait. Musikebarri eraiki zenean, zein zan plana, ez zegoen planik. Ze musikebarri eraiki zenean, bueno, hainbat areto eraiki ziren, hainbat kultur ikuskizun ezberdinak jorratzeko, eta plan horretan ere bai bat zeuden ambiguak, eta bat zegoen ostalaritzako beste espazio bat. Ez zegoen planik espazio horietarako. Are gehiago, ez dago planik espazio horietarako. Pandemia aipatu dugu. Hombre, pandemia oindala 5 urte egon zan. Gero urte batzuk egon ginen horren ondorioak ere bai pairatzen, baina, bueno, esatea pandemia jartzea gaur 2025an mai gainean aitzaki bezala plan bat ez izateko, pues, hombre, ez dakite, harritzen nau pizkat, eta gero guk esaten dugunean lizitatzeko, bueno, guk esaten dugu prozesu hori martxan jartzea. Badakigu egoerari egokitu behar zaiola. Guk ez ditugu planteatzen gauzak egiteko egun batetik bestera eta edo nola, ez? Argi dagoena da, planik ez dagoela. Eta argi dagoena da, musikebarrik plan bat behar duela. Gutxien, espazio horiek ezin dalako onartu, dirutza gastatu ondoren, espazio horiek utzik egotea. Batzuei normala iruditzeko zaie, baina guri ez guri ditzen normala jendea ikustea, kontzertu batera doanean, kanpora atera behar izana, horrela ezaten zaielako, kanpora atera behar direla edari baten bila, atera sartu, hori ez da eraikin moderno bat, musikebarrik ez du argi usten da, gora horrek argi usten du, musikebarrik ez duela eskaintzen jarduera edo ekitaldi kultural modu integral baten aprobetzatzeko edo disfrutatzeko erabatez. Hori da, baina argi gelditu zaigu ez dagoela planik, orduan, ea plana egiten hasten garen, eta posible bada, plan hori aurrera eramatea ere. Hori ja, beste zalantza handi bat izango litzatekena. Beste norbaitek? Bai. González del Valle, Andrea. Bai. EAJak esaten du pandemiak ambiguak ixtera behartu zituela, baina ezen ala izan ere ez zeuden irekita. Baina 6 urtetan zehar, orduan, zer egiten egon zarete? Webgunean eskaintzen den zerbait da. Ostalaritza zerbitzu batez hitz egiten dute webgunean. Nik uste dut agian zerbait erabakitzen duzuetenerako ez dela antzokirik egongo. Por aclarar a la portavoz de H. Bildu... Bai, EH Bilduko ordezkariari erantzuteko. Gaur egun, kultura abanguardia batean gaudela esan dezakegu. Eskerrik asko. Bozetara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildukoak, kontrakoak, abstentzioak, PP, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste galdera eskaeren atalera pasatzen gara, bai. Rodríguez jauna. Guk eskari bat egin nahi dugu. Lehen Laterrazaren inguruan emakidaren igorpena ez da gauzatu, atzea bota da, baina egia da Laterrazaren egoera latza hor segitzen duela.
Orduan eskaria da udal gobernuari batetik kontzezioa berreskuratzeko ahalegin guztiak egin ditzala eta batez ere sor zaizkien 600.000 euro horiek kobratzeko ahalegin guztiak egin ditzala, baina gaur hasita ez etorri 2 urte barru esan ez denbora agertzen zaigula. Hori ez datera egin dezazuen aurrera mesedez hori bermatzeko gauzak bere honetan ondo egiten direla. Eskerrik asko. Bai. Bai, bueno, galdera daukat. ¿Aurkeztuko dizkiguzue aurrekontuak edo zer egingo duzue? Digo, porque queda ya, estamos ya en diciembre. Abenduan gaude dagoeneko eta guk ez dakigu ezer horri buruz. Borradorea lantzen ari gara, borradorea dagonean eta aurkeztekoa daude zenean, egingo dugu lana aurrekontuekin, baina momentuz lantzen ari gara. Eskerrik asko. Norbait gehiago? Ez? Bueno, orduan hiritarren atalera pasatu aurretik 10 minutuko etenaldia egingo dugu, beti bezala. Haremos un receso de 10 minutos, como siempre, y luego lo que sí me gustaría es para ordenar un poco el debate. Gero eztabaida antolatzeko jakin nahiko nuke nortzuk hartuko duzuen hitza eta modu individualean edo norbait ordezkatzen hitz egingo duzuen. Vale, 1, 2, 3, 4, vale, 4 personas. Ederto, pues nos vemos. Vale, 4 pertsona ditugu, orduan 10 minutu barru ikusiko gara.
Bueno, a ver. Bueno, pues si me dices tu nombre. Zure izena esan mesedez. Vale, ya sabes que tienes 7 minutos. Badakizu 7 minutu dituzula edo 5 eta 2. Ez da eztabaida galdera bat edo iritzi emaera bat. Asociación de taxistas de Getxo. Taxista elkartetik nator guk, zerbitzu publiko bat ematen dugu eguneko 24 orduetan, urteko 375 egunetan. Eta benetan indignatuta gaude, ikusi dugu udalak ez duela ezer egiten gu gure obligazio sozialekin betetzen jarraitzeko. Gaurko egunez, 2025 amaiera honetan, gure sektorearen eztabaida modernizazioa eta kalitatea izan beharko lirateke eta baita bikaintasuna bermatza ere, baina zoritxarrez eztabaida bestelakoa da, irisgarritasunaren ezbetetzean ari gara. Gobernu talde honekin 2 urte daramatzagu lan mailak egiten, hitz egiten, promesak entzuten, borondate honeko gauzak eta ez dute zertarako balio izan. 2 urtetan proposamen milagrosoak egin izan ditu udal batza honek, baina egoera berean gaude. Ordenantza bat daukagu hori albidetzen duena, proposamen artikulakutu bat daukagu, baina oraindik ere Getxoko taxilariek ez daukagu ibilgailu egokitu bakar bat ere mugikortasun urriko pertsonentzat duela. 3 urte, lortu genuen 40 urte lanean egon, baina gero taxien zerbitzu publikoaren ordenantza. Araudia hori modernotasun eta eraginkortasunerako diseinatu zen, eta horren baitan tresna garrantzitsu badago. Ordezkapenetarako ibilgailu bat izatea, helburu bikoitzarekin alde batetik taxistaren lan eskubidea bermatzea, matxuratuz gero berea, eta bestetik herritarrei zerbitzua bermatzea gorabehera teknikoak badira ere. Eta hain zuzen ere ordenantzaren puntu honetan taxisten elkarteak mahai gainean jarri dizu irtenbidea. Formalki eskatu dugu ordezkapenerako ibilgailu horri lehentasuna ematea. PMR lizentziarekin gaitzea. Horrela etengabe operatibo egongo da eguneko 24 orduetan. Herritarrek eskatuz gero. Proposamen hau oso simplea da, baina bikaina baita ere, eta horrela gainera taxiaren arazoari erantzungo lioko, eta gutxienez flotaren 100% gutxienez irisgarri izango litzateke. Ez gara diru laguntzak eskatzen ari ibilgailu egokitu baterako, garestiago dirako, guk udal honetatik erakutsi digute horrek ez duela balio. Eta udalkutzentzat ez litzateke garesti izango euro bakar bat ere, baina bai lan egin behar duzue proposamen hau arautu. Beraz, borondatea eta gogoa eskatzen dizuegu. Gogoa, arazo zehatz bat, konpontzeko gure bizilagun askori eragiten dielako. Elkartea proposatutako eskaera telematikoki eginda behingoz udalak erantzun formala emateko. Eta Getxosterren behar esan erantzuteko, baina beste kontuetan bezalaze, ez dugu erantzunik jaso, isiltasuna baino ez erantzunik ez. Hala eta guztiz ere, errealitatea mingarria da oso, jaun Andreok, taxi irisgarri bat faltatzea ez da molestia bat, oztopo bada, gizarte bazterkeria egiten du. Haur batzuk, eskolara joan gabe, ospitalera joan gabe geratzen dira edo familiarekin egon gabe edo bizitza sozialean parte hartu gabe. Zenbat gehiago itxaron beharko dugu? Zenbat gehiago itxaron beharko dugu udal honek hori ez betetzen jarraitzen duen bitartean, eta begiratu lehiari. Getxoko taxiak tarifa arautua ditu, aldian behingo ikuskapenak, zorroztasunez bete behar direnak, eta PMR ibilgailu bat izan behar dugu eskararen arabera, baina bien bitartean bestelako taxi plataformak askatasun oso sari dira gure udalerrian. Zigorgabetasunez, eta gogorazten dizuet, algortan dagoela VTC parki nagusia. Zuen ardura da, VTC irisgarriak non daude? Legez, hoiek ere Getxon egon beharko lirateke, baina erantzuna sinpla da, ez daude hemen, eta ez badaude da, udal administrazioak ez dituelako fiskalizatu. Ezin dugu onartu guri zorroztasuna eta bestelakoak eskatzea, eta bitartean gure lehiari zigorgabetasun operazionala ematea.
Guri eskatzen diguzuen irisgarritasun zai eskatzen. Eta gainera laguntza eske gatoz. Eta araudi hori gainera etzaie aplikatzen. Eta ez du aplikatzen udal honek. Aitzakia garaia bukatu da, bilera utxalena baita ere, ordenantzan dago irtenbidea. Eta horregatik zuzenean osoko bilkura honi eskatzen diogu, kontua ez atzeratzeko eta esku hartzeko. Hartu beharrezko neurriak honetarako hainbat arinen, ordezkapen ibilgailua PMR baldintzarekin gaitzea, duela 2 urtetatik falta hori dugulako, eta 2 hasi ikuskapen kanpaina bat UBTC ibilgailuetarako, eta zehapen eredugarriak jarri irisgarritasuna bermatzen ez denean, eta obligazio regulatorioa betetzen ez dituztenean. Guk erakutsi dugu borondata eta konpromisoa ditugula, eta orain zuek erakutsi behar duzue justizia soziala betetzen dela, eta hori dagoela burokraziaren eta inertzia politikoaren gainetik. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko por la aportación. Eskerrik asko ekarpenagatik, egia da, mundu guztiak eskatuta dagoela, irisgarritasun arloagatik, pertsona guztiei bermatu behar zaielako, eta guztiek izan behar dutelako taxi bat jasotzeko eskubidea behar dutenean. Egia da, egin izan dilela bilerak eta hainbat proposamen eta momentuz ez dela akordiorik lortu. Baina ez dugu amore eman behar, jarraitu beharko dugu lanean. Kasu honetan, egia da, zer argitu beharra dagoela. Ordenantzak ez du baimentzen ordezkapenetarako ibilgailuak ibilgailu adaptatu modura funtzionatzea. Beraz, goazen irtenbide bat bilatzera, gure behar izanetara egokitzeko. Ordenantzak albidetzen ez badiku beste irtenbide bat bilatu beharko da. Ordenantzak ez du esaten ezin denik egin. Ez du esaten ez bat ez bestea. Ordezkapenetarako ibilgailua baino ez da aipatzen. Ez, ordenantzak ez du beren beregi ahalbidetzen ordezkapena egiteko ibilgailua adaptatua izatea. Beraz, hortik aurrera beste irtenbide batzu bilatu beharko ditugu eta ulertzen dut hori egiten ari garela. UBTC-en kasuan, hoien erregulazioa ez da gure eskumenekoa, udalaren eskumenekoa, baizik eta foru aldundiaren eskumenekoa. Baina isunak, arau-hauste isunak jartzeko aukera, hori eskumen hori izan daiteke udalerriarena. Badago araudi bat, dioena foru aldundiek zein udalek, eskumena dutela, araudiak betetzen direla bermatzeko. Bai, eta guk bermatzen dugu betetzen dela araudia, udaletik eta ez betetzeren bat, edo arau-hausteren bat hautematen bada, zehatzen da. Bizkerren dauden ibilgailu guztiak, ari dira arauak hausten. Ez da bakar bat ere libratzen. Zuek ez duzu ezertan araudi guztien jakinen gainean egon behar, guk geuk ere, baina hori da realitatea. PMR bat behar dugula Getxon. Bai, behar dugu, eta hitz egiten batzartzen jarraitzea nahi dut. Irtenbidea bilatzeko badakidalako, irtenbideak eskaini direla, bai zuen partetik ere, ez dugu adostasunik lortu, zailtasuna ditugulako, eta benetan espero dut, soluzio bat aurkitzea, irisgarritasuna bermatu ahal izateko. Ordenantzari gehitu eranskin bat, esanez, ordezkapenetarako ibilgailua PMR izan daitekela, nahikoa litzateke. Siguiente. Urrengoa. Hola, buenos días, Egunon. Soy un vecino de Avenida Zugazarte 56. Zugazarte etorbideko 56. zenbakiko bizilaguna naiz.
Jose Guzman naiz. Tenemos algunas quejas. Kesa batzuk ditugu, Voy a leer un escrito que ha hecho uno de los vecinos. bizilagunetako batek idatzitako zerbait irakurriko dut. Hona hemen, azken 7 urteotan hainbat idatzi bidali dizkizuegu eta guztietan salatu dugu inausketaren mantentzelanen falta dagoela Zugazarten eta Gartegin, eta zuaitzak eror daitezkela. 14 kasu dira, hoietatik 10 erori dira, bata Gartegi kalean eta beste 9 Zugazarte etorbidean, azkena duela 2 aste. 56. zenbakiaren parean. Eta urbanizazio horretan erortzen den 3. da. Arrazoi askogatik, zorionez, kalte materiala bakarrik eragin ditu. Ezin dugu ulertu etorbide hori 2009-2010ean balorategi eta parkeen aldizkari privilegiatzuenetan agertu izana, eta orain ikustea azken 6-7 urteetan kontserbazio egoera negargarrian dagoela. Zuaizken, belarraren mantentze falta, inauste falta, ez dugu lertzen. Eta horren ondorioz, etorbide horrek itxura txarra du. Beraz, eskatu nahi dizuet etorkizuneko kalteak eragiteko, pertsonalak ez badira izan ere momentu arte zorionez, inauste lanak egiteko eta zuaizkak bedar eta bar mantentzeko. Etorbide hori eredugarri izan dadin. Eskerrik asko. Horacio Urquizo Aranagak idatzia. Bere izenean ari naiz, bere urbanizazioko ordezkari modura. Listo. Bueno, quiero decir, he recogido la... Bai, kontuan izango dut, kesa hori, eta dakizuenez, eta aurkeztu den mozioan zinegotziak esan bezala, berriro diot, plangintza zeakatua dagoela, egutegi bat dagoela inauste lanak egiteko, eta hain zuzen ere, oreka bat mantendu behar dugu. Alde batetik, babesleku klimatikoak mantendu behar ditugu, parkeetan, eta berdegunetan, gerizpeak emanez, behar dugulako hori, azken finean, ez da? Berolatuei aurregiteko, eta saiatu behar gara gehiegizko inausketa lanak ez egiten klimaldaketarekiko erresilientzia bermatzeko. Eta bestalde, bermatu beharko ditugu bide segurtasuna, oinezkoena, zuaitzen osasun egoerauna, hiriko paisaiarena, eta azken finean pertsonen osasuna baita ere. Beraz, nik uste dut oso ondo azaldu duela zinegotzio arduradunak, lanean jarraitzen dugu, eta, bueno, eremu batzuk hobetu behar badira, hobetzea espero dut. Eskerrik asko. Hola, buenos días. Me llamo Esperanza Saldaño. Egunon, Esperanza Saldaño naiz, eta de los jardines del Muelle de las Arenas. Areetako kaiko poda faltak eragindako bizilaguneen ordezkari bizan dator. Bueno, mozioa entzun dut Alderdi Popularrarena, eta ñabardura batzuk egin nahi ditut. Lehenik eta behin esan behar dizuet, inausketa lanak eskatzen ditugun bizilagunak errealistak garela, eta ez alarmistak. Bestalde, uste dut okerreko kontzeptu bat dagoela. Esan da, Lorezaintza enpresa horretan, langilek ez dituztela inauste lanak egiten, ez da egia. Udalaren politika da ez inaustearena, ez diete agindua ematen. Esandako guztiagatik. Gerizpeak behar direla, eta, bueno, mugagabe hasi behar direla, oxigeno ematen dutela, zuaitz masa eratzen dutela, Europako araudiak hala esartzen duela, nik irakurri du bide batez eta ez du horrelako zer esaten. Eta horrez gain, esan behar dizuet, herritarrak ez daudela posik. Arazo asko eragiten ditu inauste faltak. Esate baterako, zuaitzadarrak, begietan sartzen zaizkigu, kaletik gabizenean, edo lehioetatik sartzen dira, zenbat eta altoagoak izen zuaitzak, osto gehiago erortzen dira, eta gero badaukagu, ona etorri den bizilagunen adibidea, zuaitz izugarri bat erori zitzaien gainean. Urriaren 23an Benjamin Borraskarekin telebistan agertu zen. Eta, esia apurtu zitzaien. 3. da erortzen dena, eta eremu horretan inauste lanak ez direlako egin gertatu da. Guk gure partetik arazo bat izan genuen azaroaren 5ean,
ETB2 agertu ginen, zuhiltzaileak etorri bar izan ziren, zuhaitzadar batzuk mostera, inauste faltagatik erori zirelako, eta azken finean zuhaitzek hainbesteko zuhaitzadarrekin ezin dute jasan horrelako haize boladarik. Eta aurparke batean gertatu zen, gaueko 9:00 ez zuen azpen inora harrapatu, baina bai autoak. Nik ez dut uste kotxen jabeak pozik geratu direnik. 17an eta 23an izan zen. Bueno, ikusten dugu herriaren presioak ez duela zer esan nahi. Ez delako inongo bekuntzarik egin, abuztuan etorri ginenetik. Areetako kai inguruan ez da ezer egin, lorezainak ez datoz, oraindik mantentze lanik ez da egin, eta esan didate baita, lorezaintza zerbitzuak zorroztasunez lan egiten duela, beste eremu batzutan izango da, gurean ez dago inongo zorroztasunik, ez dira gertu ere egiten. Bukatzeko, inauste falta, arrisku asko dakartza, gaixotasunak eragiteko arrisku esate baterako, platanoek badute, onjo bat milbiu deitzen dana, eta zer ekarri du horrek? Ostoak uztailean erortzea eta abuztuan baita ere. Hau da, gaixorik daude zuhaitzak eta ostoak erortzen dire, eta hau ikusten dugu toki guztietan. Bukatzeko, eta hau oso garrantzitsua da, gogorarazi behar dizuet, areetako kaiko zuhaitzak, banana landarea dira eta 3 urtetan ez dira inausi, eta beti inausi izan dira, eta beti izan dugu ala eta guztiz ere oxigeno nahikoa. Eremu babesgabean daude. Beraz, zuek baduzue hoiek inausteko obligazioa zuen araudian jasota dagoelako. Eta hori da garrantzitsuena. Egiatan, bizilagunen segurtasuna, badakizue azken finean, jende asko pasatzen dela bertatik. Eta jende gehiago etorriko da, orain aurrak, jende etorriko da, bizitariak baita, eta benetan bihotzez eskatu nahi diegu beraien lana egiteko, bere bizikoa delako gure segurtasuna bermatzeko. Hori zen guztia. Eskerrik asko, zure ekarpenagatik, nik berriro gauza bera esango nizuke. Guk inauste lanak aztertzen ditugu, plangintza badago, kalendarizazio bat dago, eta lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko, zure kezka hemen partekatzeagatik, eta egoki den arloari horren berri emango diogu, eta beharrezkoa diren inauste lanak egiteko eskatuko diegu gure araubidea jarraituz. Eskerrik asko. Hola, buenos días. Margarita González. Kaixo egunon, Margarita González naiz. En nombre de vecinos, comerciantes y hosteleros de la calle Mayor. Kale Nagusiko ostalaritza eta merkatarien elkartetik nator. Zuhaitzen kontuan. Kendutako zuhaitzak birlandatuko dira. Beraien kokapena ez datorrenean bat funtsezko zerbitzuen sarbidearen kokapenarekin. Afirmazio hori ezagun egiten zaizue Getxoberrin agartu da, eta uste dugu udalaren autopromozio tresna dela eta ez beste zer. Azaltzerik izango duzue hori, aitzaki hori erabildezakezuen Kale Nagusirako, Urkiza jaunak ingurumen zinegotziak esan dudala konprometituta dagoela zuhaiztia eta egitura berdeak berreskuratzarekin, eta esan du eredu batzuk, kale batzuk beste eremu batzutara eramaten direla babesleku klimatiko bihurtzeko eta CO2 murrizteko. Eta zuhaitzak herritarrek eskatutako lekuetan landatzen direla. Nire galdera da, tuntuntza gaituzte edo ez duzue kasurik egin nahi gure behar izanei? Teoria badakizue, baina ez duzue betetzen. Non daude Kale Nagusian genituen zuhaitzanak? Hoiek ere soberan zeuden? Eta ez esan beste leku batzuetan birlandatu dituzuela. Nik neuk ikusi nuelako nola erausten zituzten, eta ezin dira hoiek berriro landatu. Horrekin ikus dezakegu udalari hormigoia asko gustatzen zaiola. Kale Nagusiko toki batean dozen ardi jarri dute orain, baina behar badago isilik egoteko. Baina horrek, zuhaizka horiek ez digute inongo gerizperik emango. Izan ere, zein zentzu du errepidean landatzeak, autoartean? Eta beste behin, aparkalekuak horrela kentzeak, ez dugu lertzen.
Beste aldean ez dago bakar bat ere kale osoan. Espaloietako batean, bidegorria banandu duzue, baina horren eta farolaren artean ere, farolak ere gaizki jarri daude, oso komplikatua da autotatik jaistea. Beste espaloian egoera okerragoa da. Izan ere, jardinera horiek oztopo dira atzean aparkatzeko eta ez daukagu bizibilitate nahikori. Jardinera bat apurtu duteia da eta errepikatuko da. Bordilloak entzeak horrei dakar. Eta irtenbidea ez da jardinerak atornillatzea lurrera. Kale nagusiko oinezkoek bagenekien zer gertatuko zen eta salatu genuen megaobra hori egiten ari zinetenean. Beraz, bukatzeko, zer askatzen dizuegu? Bai, exigitzen ari gara gure eskubidea delako. Kale nagusiko zuhaitzak berriro jartzea, bertan ez daudelako soberan. Eta ez jarri aitzakiarik ez garelako geldituko. Eta zuhaitz frondosoak nahi ditugu, askotariko espezietakoak, gerizpe ona ematen dutenak eta sustrai gutxi dituztenak. Eta lorezaintza zerbitzuari dagokionez, desastre hutsa da. Esperantzak esan bezala. Eta galderetako bati erantzuta gustatuko litzaidake. Uste dut aurreko plenoan erantzun niela, baita ere... Bueno, nik ulertzen dut, kale nagusiak, etzaizula gustatzen, eta kontua da, eremu berde gehiago daudela areetan, oinezkoen eremu hori argiztatu dugu, irisgarriago egin dugu, zarata gutxiagorekin, hori guztia aipatutako irizpidea kontutan hartuta. Eta jarraituz baita ere araudi berriak, Europar Batasunetik datozenak. Beraz, kale zoragarria da, hori uste dut. Kale zoragarria dela uste dut, pertsona askok esan didate oso polito geratu dela, eta orain askoz atseginagoa dela, eskaparat erakusleiokiko sarbidea lehen eskutatuago zeudelako, ilunago, eta kotxe gehiago pasatzen zirenez, guztia zikinago zegoela. Beraz, eskerrik asko ekarpenagatik, nik uste dut erantzun dizudala, erantzun nizun aurrekoan baita ere, eta berriro erantzun dizut. Bueno, apuntatuko dugu, badaude zuhaitzak kale nagusian. Eta badaude zuhaitzak geltokiko plazan. Zuhaitzez beteta dago. Beraz, eskerrik asko. Ez nago ados, pilo bat sinadura batu ditugu. Eskerrik asko. ¿Alguna persona más? Norbaitek gehiago hitz egin nahi du? No? Pues damos por finalizada. Amaitutzat ematen dugu Azaroko udalbatzarra. Eskerrik asko. No, a ver, lo ha apuntado todo. O sea, que tenemos que seguir, porque es que esto no van a... Ay, perdón. Les da igual.